Agurterdi, Amasa Bilagonako pilotalekutik. Paletaz gomazko pilotarekin lehen da bizi finala ikusiko dugu eta ondoren kategoria nagusian eskupilotan maiatzaren 25ean ekin zioten lehiaketari eta final eguna iritsi da. Odei Arregik eta Xanti Mendigainek jokatuko dute Alain Luisa eta Gerai Otaegiren aurka. Paletako lehen da biziko partida hau, 25 eta ondoren Santillo torneoko finala, bide batez Antxon Pebet memorialaren 12. ekitaldia ere bai. Gaurko pilota jaialdi untara ikusiko ditugu. Eta lehendabiziko partiduak hasiko gera. Hemen ditugu protagonistak. Zuen eskubitik ezkerretara Gorriz Odei Arregi eta Santi Mendigain Tolosatik. Eta Gerriko Urdinaz Alain Luisa eta Gerai Otaegi. Anoeta eta Asteazutik. Hau da, aurtengo Santiotako palako finala, partidu 25-ara, txapa gora, epaile lanetan, Araiz Luisa. Sakea Urdin, eta nola ez, txalo bero batekin, onenak irabaz dezala, txalo beroa. Aitor Landa aurkezlearen hitzak entzun ditugu. Zozketa egin dute eta berehala ekingo diote lehen da biziko finaldi. Jon Eskuledero, ongi etorri. Eskerrik asko Inigo, arratsaldeon. Pilotaria, kazetaria, eskuz gainera, baita paletaz ere, denetik pixka bat. Denetik pixka bat eta inonez. Bueno, paletaz partida bat jokatutakoa, lehiaketa honetan, eskuz jokatzen zen nuela bai, baina paletaz ere bai. Bueno, azkenean frontoian inguruan murgilduta bizi garenok dena ematen diogu. Hoi ere urrutira joan gabe ikusten da erremontean ere zemat gazte dabiltzan aurretik beste modalitatean ibilitakoak eta, bueno, niri ere tokatu zitzaian torneo honetan partidu bat jokatzea ordezko ezela eta jokatu genuen bai. Erremontea aipatuta, duela gutxi arte erremontean aditutako pilotari bat ikusiko dugu, lehen ere paliataz, gero sartu urten bat egin zian erremonte munduan, Odei Arregik, eta berriro ere palari heldu dio eta hementxe da finala jokatzen eta entzuna daukagunez malea ikaragarria omen du. Bai, justu jokatu nuen partida bakarroi torneo honetan bere aurka izan zen eta banekien ona zela, oso ona zela, baina harrituta gelditu nintzen zer nolako posturak dauzkan, nola ematen dio pelotari, ezkerreskuin berdin ematen dio eta gaur favorito dudari gabe final honetan bea izango dugu. Gerriko Gorriz jokatzen ari da aurrelari, atzelaria Xanti Mendigain, Tolosarrak biak eta aurkariak berriz, aurrelaria Anoetarra eta Asteasuarra, atzelaria Gipuzkoarrak laurak. Aztertutako pileta hori aurrean utzi, eta laizter hasiko da Odei erritmoa ezartzen. Pelotalekoa, Jon? Pelotalekoa bikaina benetan. Lehen garai batean ibili ziren, lurra irristakor zegoela eta frontisak eta bat eta beste, baino txukunketa lanak egin zituzten, beste profesionalen pare bat jaialdi ere izan direlako. Azken aldi honetan hemen, Lauterdiko torneo ofizialeko bat ere bai, eta pilotalekua benetan bikaina da jokatzeko, oso noblea, frontisean pilota guztiak ongi ateatzen dira, baita ezkerparetean ere, oinak ondo tinkatzen dira lurrean, eta inongo aitzakirik gabeko frontoia, egia esan. Ikaragarria da Euskal Herri osoan, hemen ere bai. Eta Iñaki Lizaso antolatzaileak pelotaria izan dienez, jaialdia hasi baino 3 bat ordu lehenago, uda eta lehia tantxa batekin garbitu hemen dute zorua, eta konformo ziren pilotariek. Ez zegoela labainkorra eta behar bezala jokatzeko aitzakiarik ez dutela izango. Hemen tanto luzea ari dira jokatzen, txarra mando epaileak, eta kontuan hartu behar da, Inigo, 25 dela partidua, baino ordu beteko lanean inor 25 iritsi ezpalin bada, aurretik dijoanak irabazten duela partida. Hori, sekula entzun gabe nengoen. Bai, askotan gertatu hori da, inorrek partidua galdu nahi ez, eta arriskatu nahi ez, eta gehiegi luzatzen direla partiduak, eta antolatzaileek erabaki hoxe hartu zuten, eta kontuan hartu beharreko izango da.
Ez du zehaz mehaz kronometroa martxan jarri, baina gutxi gara bera. Neurtuko dugu. Iristen baldin badira, ordu betea noiz beteko den. Lehen da biziko bi tantoak, bi utxek ekarri dituzte. Eta favoritu ez diren bikote erentzat, izan dira biak. Alain Luisa eta Jerai Otaigirentzat. Paleta goma azken aldian indarra handia hartzen nahi da modalidade bat da, beti izan du herri guztietan indarra, pues, batez ere esango nuke pues, adintarte batetik aurrera jendeak asko eman diola paleta gomari, baina azken aldian gazte pila badabil eta federazioak ere serio hartu dute, joera hori herriartekoak eta bat eta beste izan ditugu azken urteotan, eta herrietan ere torneoak gero eta gehiago ditugu, eta hause, horren erakusle. Atzo bertan jokatu zuen beste final bat, Odei Arregik, Loiolan, galdu egin zuen. Eta bai, beste inguruko herrietan ere, txapelketa mordoa jokatzen ari omen da, Koronoz Mugairen ere bai, Nafarroan. Eta asteartean ere Tolosan Berazubi auzoan izaten dituzte, frontoi berezi batean finalak eta Arako ere sailkatua dago Odei, han ere izango du. Eta besteak beste esate zigun erremontea ere horregatik utzi duela, han aukera gutxitxo partiduak jokatzeko galtza txuria jazteko, hilean 2 partidu edo gehienez jota, eta lehiakortasun hori sumatzen zuela faltan eta erabaki zuela profesionalen mundua utzi, izan ere han profesionala izateak ez zion uzten lehiatzen gainerako modalitatetan, eta horrexegatik utzi zuela erremontea, hemen partida gehiago izateko eta galtza txuriak sarriagotan jazteko. Lau tanto jokatu dituzte eta laurak kolore urdinekoak dira. Azkeneko hau hutsa honditzat ezin hartuko dugu, baina aurreko hirurak bai, garbi, galdutako pilotak izan dira. Lau eta huts, Odeik atzelari jokatzen zuen erremontean, baina hemen paletaz aurrelari. Bai, eta momentuz sorpresa esan dut nik, favorito zirela gorriak, baina beraiek galtzen ari dira, besteak seuru jokatzen ari dira. Egi esan pilota ere motel txamarrak iruditzen zaizkit, hobeto, jokurako asko hobeto dira, halako pelotak, eta orduan Odeien kolpe horrek ezin du minik eragin, eta hori xari da gertatzen, baina ikusten dugu, nola jotzen dion ezkerreskuin berdin. Eta pena da, remontean edo zestan, esku bakarra aprobetxatu beharra, eta ezker motore hori ezin erabildu da. Baina ez dirudi urduri jarri denek, lau zatez atzetik. Temple handiko motila da. Eta atzelaria berriz, urtetan aurrera joana, baina Odeiekin bikotea egiteko ezin aproposagoa. Eskatu atzelariak, utzi Odeik. Otaegi. Lehen berotzen ari zirela errebotetzen ikusi ditugu, eta daukate arazo handirik pilota atzeko horman jotzen utzi eta gero eramateko. Ez, oitxute baten dira hortara eta ez dute arazorik, baina beldur horrekin aurrera indu orain xantik, eta botela esterrean ezin eraman pelotari, 5 eta huts, eta ja alde politia, urdinek, alde politia. 10 bikotek hartu dute parte, txapelketa honetan, bi indartsuenak iritsi dira finalera, eta gaur hemen Bilabonan ari dira indarrak neurtzen. Aletakoa bukatu eta gero, eskuz binaka maila nagusian arituko dira gaur egun dauden afizionatu mailako pelotari onentsuenak. Eta txartzat eman du epaileak, dudakoa zen 6 eta huts, eta atsedena gorriek. Baina atsedena eskatzea ere ez da erresa, inigo ordu beteko lanean 6 eta huts atzetik eta atsedena eskatzen badute denbora gaurrera egiten du. Tantoren bat edo beste oso luze izan da, baina bataz beste 6 minutuan 6 tanto erabaki dira. Baina bai, gorriek pronostikoa betetzen badute, atzetik aurrera joaten badira. 22 egin beharko dituzte, aurkariek ere tarte horretan tantoak egiteko aukera izango dute, eta bai, hurbil litezke. Horrela segizkero,
ordu betera. Ebisak eta Otagik 6, Arregik eta Mendigainek huts. Eta ikusten dut Jogar mailak pixkana betetzen ari direla, gaur giro sargoria Euskal Herri osoan, baina frontoirako ere aproposa, esango nukenik. Eta armailak pixkanaka itxura hartzen. Egia esan bila honan lan handia egiten ari dira azkeneko urteotan, Iñaki Lizaso gidari dutela, eta bai paleta goman, joko zuzenetan ere aspaldikoa da, behar zana pilota elkartea, errebotean, batipat, hemen plazan, herriko plazan plaza egoki dute hortarako, eta iparraldeko talde askoren kontra jokatzen dute, joko zuzenetan, paleta goman, eta pasaka txapelketa ere egiten dute, Santio festa hauetan, eta eskuari dagokionez ere azken urtetan gorakada nabarmena izugarri izan du behar zana pelota elkarteak, eta oso klub indartsua osatzen ari dira hemen bila honan bai. Joko Garbin eta errebotean, egualdean bi herri izan dira beti, aitzindariak, Zubieta eta Bilabona. Eta han segitzen dute, hemen ere bai. Segitzen dute bai. Jendea denerako dago eta estimatzen da. Egin dute lehen da biziko tantoa, Arregik eta Mendigainek. Txokoan luze ondo utzitakoa izan da. Eta lehen da biziko lana, pelota berria atera. Eta bizixagoan ikuste. Kosta egingo zaio pitxin bat, berotzen. Bai. Baina asmo hori dutela ematen du. Pelota hotzak izan da ere. Ematen du gaur azkar berotuko da, pelota. Garai batean labean eta sartzen honetxean, pelota, gomazkoa, ero plazan euritan ibilia izateko, baina gaur ez dut uste. Berotzen lana hondirik izango dunik. Eta neguan eta jokatzen dutenean, arazoa izaten da pelota berria atera ezkero oso hotza egoten dela eta sakeak ateratzeko komeriek. Horregatik askotan eskatzen diote pilotariek epaileari poltsikoan edukitzeko pelota. Zenbat bainoko aldea dagoen pilotetan, hau pixka bat berotzen denean. Asko baztertu zaio eta ezin hortik atera Xantik. Zazpieta bat. Palaz egia esan pelota zailak izaten dira baztertutakoak eskuz. Tira, hormaren kontra eskua sartzea dago, baina Palaz ez da erresa izaten hori neurtzea, palaren punta neurtzea. Eta hori gertatu zaio Xantiri azken pilotaka honetan. Odeik atzeratu, airez ondo sartu da Alain Luisa. Alain Luisak lan handia egiten du hor eskubiz. Oso pelotaka da bortitza jotzen ditugu, batez ere eskubiz. Eta hoixe da bere indargune nagusia eta atzelaria ikusi nuen lehen urtean jokatzen eta egia esan urtebetean izugarrizko gorakada egin du. Honek ere ezker eskuin postura oso solteak ditu eta oso egokita dotore ematen dio pelotari. Ikusten da aurrelaria pasatzeko helburuarekin arrotzen duela pilota, begira. Oso ondo jogatzen ari da. Momentuz lautan hogena bere izaten ari da. Bote egiten utzi. Tokia badu Xantik, baina lana pilatzen ari zaio. Bai, eta ikusten da saiatzen direla bi baten kontrako hori egiten eta erabat dominatuta daukate tantoa eta gero ederki bukatu gainera. Ez dira lan errazak, Odei dentzat eta Xantirentzat jokoz kanpo uzten ari baitira aurrelari Torbosarra. Atzera xagoa jarri beharko du agian. Bai, beraien aukera bakarra hortik etorreko da, bera jokuan alik eta gehien sartu eta min egiten saiatzea, ez dago besterik. Gerai, begira, zazpira. Hoi da. Eta nola ematen dion, goitik, Postura guztiak benperatzen dituela argi dago, baina aurkariak aurretik dira alde politxarekin 8-1. Xantiri utzi dio, baztertu, tokitik atera egin du Alain Odei. Ez ditu engainatu posturarekin, asko zabaldutako pilota hori, toki bai. Nahiko egin du. Odei. Ezer oso dabil finalaren hastapen honetan.
Hasieran Bizpairu gora ere joan zaizkio eta konfiantza agian pixka bat galdu izango du eta Xantiri gora. Azkenean tanto luzeetan ere beraiek galtzen dute eta gero eta zailago kontuak hemen. 9-1. Hau batez favorito gorria jotzen zituzten. Baina oraingoz lana zailtzen ari zaie. Oso atzera pelota. Ea nola errebotatzen duen. Ikusten da ohituta daudela, goitik hartu eta ez dauka Odeik erresa gaurko honetan zuloak bilatzea egia esan. Gehiegi erreskatu hor goitik behera jotako pilotakada hori. Txapazpira, 10-1 eta emaitzaz gain kantxan ikusten ari garenaren arabera. Ez dituzte lan errazak izango. Arregik eta Mendigainek. Asko baztertutako pilota hori, irten biderik aurkitu ez, eta badi joala partidua, Jon. Eta horre eskuiz jartzen da Xanti, Cecilio ere ala jartzen zen, baina horrek konfiantza handia zeugan eta gaur Bizpairu aldi Xanti ezkerrez beharren eskuiz jarrienetan hor, kale. Maika eta bat eta itxura txarra gorrientzat partiduak. Hor saiatzen da baino, gainean ditu biak. Eta postu aldatzea, zaizu bideragarria iruditzen. Agian, bai, zerbait probatzea behintzat. Hau ere gainean. Holakoetan zerbait probatzea, hoxe izaten da egokinan ere ustez, eta kasu honetan hala egin behar lukete, bai, Xanti hortxe jarri aurrean, eta Odeiek aginte makila hartu, eta ea bizkarra erakusten dien aurkariei. Probatu behintzat. Oso gutxitan hartu ditu arriskuak Alainek, baina erabakia hartu duenean, ondo gozatu ditu buruti pasatakoak. Oso egoki jokatzen ari da. Azkar Ormarekin atzeratu du pilota Odeik. Ez da eroso ikusten bera ere, Ez. Urduri xamar ez da nik. Xanti. Alain. Alainek frontis erdian bizi atzeratzen du. Eta tanto, hau ere. 13-1. Inork ez zuen halako pronostikorik egin dugu final hasi aurretik. Eta esan dugu, paleta goman tantoa luze joaten direla gehienetan, baina gaur honetan tanto luze gutxi ikusi dugu. Eta emaitzaz aparte partidare hot xamar dijoa. Urdinen intereserako, albiste bikaina. 15 minutu. Iaia minutuko tantoa jokatzen ari dira. Ordu beteren beldur izaten dira gehienetan antolatzaileak partidu hauetan, baina gaur martxa honetan behintzat ordu betetik aparte gelditu behar dute. Alain. Odeik esaten dio Xantiri aurreratzeko eta sotamano jotzeko, baina ikusi dugu. Erabaki hori hartu denean kanpora ihes egin dio eta hori konfiantza ezaren lanak izaten dira, konfiantza eza, beldurra, bakizu finalak, telebista, jendea, eta ez dira egoera erresak izaten, egia esan. Finala 25-era, 14-1 aurretik dira, Alain Luisa, Anoetarra eta Jerai Otaegi Astea Suerra. Ote egin arazi, atzera joan dadin, aurkaria, eta tanto agintzen hasi da. Odei. Hanketako mugimenduetan eta nabaitzetzaio Odeiri ez dagoela, eguniko bena izaten ez zelari. Gantxoa, baira! Eskuz bezalaxe jodu. Oso ondo Xanti, oso ondo. Itxiko alda ez? Ondo. Zulo aurrean zegoen, pala hartzeko denborarik ez diote eman Alain Luisari. Eta ondo jokatu du Xanti Mendigainek. Pilota aurrean utziz, 2 eta 14. Bistarekin jokatu du bai. Hor pala itxasteko eta ematen dituzte produktu batzuk eta egia esan ez da arazorik egote baina esku izerritan hasten denean izaten dira komeriak eta egia esan bero honekin eskuak lehenago hasten dira izerritan. Eta arriskutsua izan hori da, aurkariari emateko ere
Arrisku egoten delako. Hor gorak atera da pala eta gaitz erdi, baina beti ez da hola izaten. Golpe kaskarra egin dio Xantik. Otzi Odeik. Normalean sartzen da pelota horietara. Baina deseroso xamar dabil. Eta pelota berri ateratzen dute, baina ikusten da hotza dagoela oraindik eta minik ez egin. Eta kanpora alde egin dio bipareta honek eta partidua badoa. Euren pelota eskatu diote, lehen erabilitekoa alegia. Hor ikusi dugu bipareta nola alboti jo duen eta palazoixe gertatzen da. Goitik bera jo ezean, oso ondo neurtu ezean bi marrak zaila izaten dela, tanto egitea. Lehen goiti bera bat esku bizko du, ura ere Bera joan zaio. Dejada hori ona da, baina iritsi egin da alain. Orain ematen du beste jarrera bat hartu ote duen, ematen du kanpotik, baina hau ere bera. Jarrera hartu bai, baina emaitzari gabe. Azkarrari da arriskatzen, ez da harritzekoa, emaitza zein den ikusita. Bostanto kolpetik egin nahi izaten dira, baina ez da soluzio ona izaten. Ez, orain egitea daukaten honena, da emaitza alde batera utzi, denbora alde batera utzi eta markailua itxuratzen hastea, behintzat sentsazio honekin bukatzea partida. Eta tantoak etortzen badira, hobe, baina hori lukete gomendiorik onena gorriek. Arat, Luisak pasa adirazidu eta bigarren sakea atera Gerai Otaegik. Mendigain. Odei. Hori ere pasatzen utzi, ez da ohikoa. Pelotakada gehien, lauretan zalantzarik gabe, Xanti Mendigain bera, ari da jotzen. Alabe errez, txedokate zigortuta, errebatetik gertu. Etxi orain Geraik, ez du asmatu, ondo atzeratu Odeik. Ies egin dio orain palak eta tanto atzean dago. Baina badator, Luisa eta bestea badoa palaren bila. Ez da bitxiko. Azken bi tantoak. Alaxe. Era beretsuan. Izan dira aurkariari palak ies egin eta hori aprobetxatu tantoa bukatzeko. Lehen besteari gertatu zaio eta ez da etorri erretxina edo pegafaloa edo gehiago ematera. Harritzekoa da, eman behar luke baino. Ea bolada txiki bat hartzen duten gorriek. Garai batean erretxina txikitu eta gasolinarekin egiten zen pegapaloa, baina gero beste tubo horiek atera zituzten eta horrekin dabiltza pilotariak. Itxatxi bintzat ondo itxasten du, gero eskua garbitzeko komeria handiak izaten dira. Bada krema moduko bat eskua garbitzeko, baina ez da erresa izaten. Eta arazoa handia, hau bai, bikaina, hazen garaia. Antoa ondo bukatzeko aurreko ahaleginak ustelak izan dira, agordea ez 4-16. Lehen esaten hasi naiz, zintarekin arazoa handiak izan dituztela, duela urte bete edo enpresak itxi egin zuen eta beste txeren bat hasi zen ekoizten, baina bai enpresa profesionalekoak eta baita afizionatu mailan ibiltzen direk ere zinta eske ibili ziren. Itxi zuen enpresaren azken kondarrak eta nundik edo handik harrapatuko eta gaur egun... Hori palako zinta esaten duzu. Bai, baina palakoak eta baita paletakoak ere. Eta gaur egun ez dakit egoera zein den, baina duela urte bete intzat, komeri larriak izan zituzten zintekin. Atxeden hartzera eseri dira, Alain Luisa eta Gerai Otaegi. Bederatzi tanto egitea aski dute aurretik doazenek. Eta
erlojuaren kontra. Hasi beharko dute tantoak egiten, Arregik eta Mendigainek. 22 minutu oraintxe bete dira hasi direnetik. Eta tantoak egin ez ezik, Jon, azkar egin beharko dituzte. Bai. Zenbatxu izango da hasi direla 25 bat minutu. Denbora... 22. Biru. Denbora badute, baina tanto gehientsuna beraiek egin behar. Hoiztxe da komeria. Eta aurkariek ez dakitzen bat aukera izango dituzten eskertzeko, baina horiek ere baliatu nahi izango dituzte. Erlojuak aurrera egin dezan. Bai. Orain ere bote okerra egin dio benetan. Larri zen, falta egiteko. Urduritasunaren kontua dira eta bai, hau ere bai. Eba, konfiantza pixkat hartzen duen, azkeneko biak piparetaz egin ditu. Odeik, hauxe da, bere jokua, guk ezagutzen duguna. Eta eba. Pelota itxatxita gelditzen zaio atzetan. Bai, hori da, gerta ez zaiona. Baina oso ezker hormaren kontra sakatzen du eta gero tokirik ez. Horrongi. Bueno, horreneko aldiz hiru tanto segidan egin dituzte. Orain artekoak denak banaka egindakoak izan dira. Eta, partidari itxura pixka bat aldatzen dioten gorriek. Emozio pixka bat nahi dute armailetan eserita dauten pilotazaleek. Bai, lauak hemen ingurukoak izaki, gainera ez da oalako preferentziarik ez da armailetan batak edo bestek irabazi eta emozioa nahi izaten dute zaleek eta ez daukagu momentuz, ez da urrik eman ere. Eraik atzeratutako pilota, airez, aso, eta aurrean utzi, Xantik. Labur gelditu zaio. Atzera, Alainek. Gerai. Errokirik gabe atzeratu. Anoetako aurrelariak. Ondo zuloa iritsi. Bertan utzi ez tormatu. Eta agintea orain Oderien esku. Ordo, aukera, berriz atzera. Atzean bukatu. Partida aldatzen hasi dute den ematen du, baina... Pixka bat ala ematen du, bai. Hemendik asko falta da. Asko falta. Baina gutxinez partioan sartzea lortuko balute, lehen esan duguna, pausoz pauso, tantoz tanto, eta bueno, markailuari begiratu gabe. Eta bakarrik etorriko dira besteren urduritasunak eta alakoak. Bilabonako pilotalekuan gaude. Omazko pilotarekin paletako finala ikusten ari gara, ondoren eskuz bineka maila nagusian arituko dira. Bilabonako pelotaleko esan dezu inigo, baina Amasa Bilabona da bere zerri eta Amasan ere frontoia berritu berri dago, oso dotore hango frontoia ere, eta pentsa pelota eskolak bi frontoiak behar izaten ditu, lehen ez du daipatu, baina neskak ere oso indartsu dabiltza hemen, Miren Larrarte, Mirian Arriaga eta Itxaso Erasun, batez ere orgoian, eta andoendik Nora Mendizabal ere ona etortzen da, entrenatzera eta jokatzera, eta bi frontoiak behar izaten dituzte, bi frontoi on badituzte herrian, eta gauza eharra da hori. Bai, hau 2009an eraikia da, eta okerezpanago lehenago egin zuten bestea, ez, Amasakoa. Bai, lehenagoko da bestea, bai. Jokoan sartu nahian, Odei, eta gaiztoa eraman du Geraik, ezkerrez atzeratu, Odei, Xanti, utzi Alainek, hor sartuko da Odei, errebotera bidean jarri, ezkerrez bi eskuekin. Hau oituta dago erreboteatzen. Kanpora. Efekto gehiago behartzuen pilota horrek barruan sartze din. Egia esan ez da erresa, tantoak era hortan bukatzea palaz, ez da erresa. Amazazpi eta 6. Lau eta utzeko partziala egin dute gorriek, eten dute bolada. Eta pilota motelagoarekin hasiko dira berriz. Alain eta Gerai lanean.
Atzera begiratu, inoreztu ikusi, azte pelotak ala jo duen, ederra benetan. Ze postura egokia, goiti bera, eta tanto ikusita pentsatzen dugu, nola lehik, 17-7 galtzen joatea, baina holaxe daude kontuak. Ez dakit pelota bera ezote zaien komeni gaina, motela zerbait egiteko aurrean. Aldatzea erabaki dute, eta ikusiko dugu, fruituk ematen dion erabakiak bikote gorriari. Xantiren sakea, Gerai sartu da tartean. Odeik atzeratu, ez da konturatu Odei. Pelota zabaldu egin dela, baina iritsi da, Xanti. Airez, pilotako gorra astinduz, aurrelari gorria eta atzelari urdina. Ederra zuen bi pareta jotzeko, barruan, zepoan harrapatuta zeugan aurkaria, baina ez da usartu. Horixe, pensatu dut nik ere, bada ematen zuela. Pareta markatzea aski zuen. Utzi Odeik, Xantiri. Alain. Hor aurreratzeko eskatzen dio Odeik eta orain hontan ondo moldatu da Xanti. Baina agintzen urdinak pelote horretan. Eta pelota honekin oso eroso bia gainera. Odeirik kendu ere erresago egiten dio Geraik. Oso aurrean gelitu da Xanti, ondo lagundu dio Odeik. Ordu erdia oraintxe bete da. Gainean da. Ezkerrez, suelto pilota ederki atzeratu. Partiu oso ona jokatzen ari da Gerai, Bigor eta hori ez du harrapatuko. Ederra, efektuarekin goiti beraz, zein ondo gurutzatu duen Ormabikoa. Eta itxaropen gutxiago izango dute favoritek orain artekoa konpontzeko. Bai, izan dute, olatu txiki bat, baino hala ere oso urruti aurkariak eta zail dauzkate gauzak. Hemezortzira iritsi dira, 7 behar dituzte Amasaldian honako torneoa irabazteko. Santio jaietan, bila honako herria, jai berriz ere. Jende artera joan ez denean pala, eta hau ezinezkoa. Bila ere ez da abiatu, bai baitzekien tanto azkar bukatuko zutela aurkariek eta oso urruti zegoela. Arriskutsua jende tartera joango balitz, eta lehen eskubitik alde egin dio, orain ezkerretik ez da. Bai. Eta orain bai, orain ondo itxasteko gehiago, kola gehiago emango dio palari. Zortzi eta 18. Palako modalitate bakarra hau izango da, kaskori gabe jokatzen dena, eta Leicester kaskoa derrigortu beharko dute, martxa hontan, hemen ere. Eta betaurrekoak ez aldaude derrigortuta? Uste dut baietz, txapelketa ofizialetan aurrelariek uste dut betaurrekoak derrigortuta dituzela bai. Ipareta horretara iritsiko da Odei eta aukerakoak gelditu min egiteko. Asko aterako da horma ikutu eta gero tokirik ez. Atzeraka zetorrela, ezin Gerai Otaegik. 9 eta 18, bueno, beste 9 tantora, berdinketa. Gauzak oso zail oraindik ere, baino lehen okerra bazituzten gauzak. Lehen baien, beharko du, sake ateratzera Xantik, joa ere, beste aurkari bat izango baita. Urrotitik saiatu da bihurritzen Odei eta jo ondo atera. Errebotera dator. Ez da botokirik. Hori ez da eramateik. 19 eta 9.
Odeiren jokaldia, kanpora. Bai, kanpoan izan da, baina ontzat eman du epaileak. Ontzat eman du epaileak eta Anaia Izaki aurkaria, Anaia ere esilik gelditu da, baina kanpoan izan da, ez da inigo. Bai. Nik seguru zengo nuke Bai, baietz. nik ere bai, nik ere bai. Marraren pare-parean gauta nuke. Epailea atzeragazi joan pelota ere bere ingurura zetorrela, ez du ondo ikusi eta hoxe gertatu zaio. Xanti. Alainek altura eman da. Eta loratu. Gerai. Odei Arregi. Ezker arma ikutu. Eta pelota ziztu batean. Zabalera joan da kontrakantxera. 30-10 etxitzen hasita. Ote dauden ere iruditzen zait. Bai. Hemen erremontean eta bezala hemen ezkerpareta ikututakoan berehala aldeiken du pelota kontrakantxara eta hoxe gertatu zaio. Aurretik doazen entzat beste taktiketako bat, Jon, izan liteke pasa propio egitea. Baita ere. Segundu batzu bintzate. Irabazten dira. Bai. Ez dut uste horren beharrean sentitzen dienik urdinak, baina apuro batean izan liteke, bai. Eskuz jarri zuten, pasa falta eta, bueno, gustatzen zait niri erabakia, orain epe luzera behiratuta, ez dakit beste modalitatetan zestapuntan izaten da, hainbat pasa inezkero falta, ez da? Bai, 6. aurrera. Beti falta. Bai. Hori ere ideia ona iruditzen zait. Eta hain zuzen ere lehengo astean hemen genituen herriarteko Euskal Herriko txapelketako finalak eta Mikel Rafaeli esan nion, ez dakiltera ze iritzi izango duen berak, baina aspaldi esaten ari naizelani, hain ondo funtzionatu duela ikusita eskupelotan pasaren kontu horrek, zergatik eutsi eta, bueno, berak esan zuen gauza batzuk konpondu beharra daudela, baina hor segitzen dute. Txapelketa pribatuek ere aukera hori badaukate, inorekin hitz egin gabe arau hori jartzeko, baina eta batzutan egiten da, Bai, baina beste batzu askotan ez. Ez, gehienetan ez. Nik zentzurik ez diot ikusten gaur egin esan. Asteko pasa errezegi egiten dela iruditzen zain, gaur egun dago materialarekin profesionaletatik bera. Eta, bai, neurri hori nahi ere iruditzen zait hartu beharreko litzatekeela federazioen aldetik, bai. 21-10, Alain Luisa eta Gerai Otaegi oso nagusi oraingoz. Lau tanto behar dituzte txapelez jabetzeko. Aurrera geldituko zaio pilota Odeiri. Oso ongi, ezker hormarekin aireak eginez eta errebotea ere bai. Pelotaka da, bikaina ez dago beto jotzerik pelota. 11-21. Eta gero Xanti bera nekatuta esertzera ez dute dikoan, bai. Bai, bero ere egiten du eta atxen hartuko du, bai. Lanik ez zaio falta. Askotan Odei gainetik pasa eta berarengan zuzentzen dituzte begiradak eta baita pilota ere. Odei kantxan gelditu da palarik gabe, baina ikusten ari dira badoakiela finala eta nekez irauli ahal izango dutela markagailua. Amar bikotek hartu dute parte aletako txapelketa honetan. Bionenak iritsi dira finalera eta oraingoz bikote sendoena urdinena azaldu da. Ez da partida bukatu, baina bukatzetik gertu daude. Sei eta huts aurreratu dira, 14-1 eta geroztik aldeak handiak izan dira oso. Bai, ez da emozio tantik ere izan oain arte eta
Lautan honena Jerai bera izaten ari dela esan nuke, eta Luis ere oso ondo jokatzen, burutsu jokatzen ari dira biak, Odei jokoz kanpo utziz, eta Odei berak ere aukera izan duenean ez du egonik onena izan oain arte, eta momentuz merezita aurretik urdinak eta oso gertu dituzte txapelak. Pelota berri atera duela esango nuke. Motela, ea honekin, lehen horixe genion, ea pelota motel batekin probatu hartzutela behintzat eta ikusiko dugu. Honekin errebotera jotzen momentuz behintzat ez dute errexe izango. Ez. Ondo jotakoa izan da eskuinka da. Ezkerrarekin orain bukatu nahi. Atzera berriro. Asko behartu du Jerai, hirugarrena jarraian. Hor ongi Odei, aire bila joan da, hoixe imar du zuloak irikitzeko, ikusten. Ondo landutako tantoa, Odei Harrik. Hor aire bila joaten bada eta atzera jotzen badu zuloa gelditzen da bien artean eta hoixe egin du eta zerbait egitekotan oraintxe dute momentua, pelota honekin. Berotzen ezten bitartean, bizitzen ezten bitartean. Baina hasi da, lehenbero bote gehiago hartzen. Jerai. Xanti. Hor aldela ezkerra eki jendu Xantik. Ea orain. Baita ere, baina ez ezkerrez eta ez eskuinez. 22. Eta postura horretan oso zaila iruditzen zait pelota eramatea, konfiantzik ez bada ezkerrez, errebes ez edo ez da panik. Ikutu ere ez du egin. Sake hona, bikaina, eta hor bai, iraman du. Ezkerrez. Zuloa nun, pelota han. 23 eta 12 hau bukatzear da. Xanti beraren nekatu xamar dagoeneko. Eta zuloa kubritzera jaitsi ere ez da egin, eta ongi bilatu du zuloa Luisak. Odei, pipareta hori, barruan da, baina iritsi da alain. Eta asko zabaleratu du orain ezker hormaren laguntzarekin. Eta ze azkar bizitu den pelota, Odei. Keinu egin, utzi, Xanti. 40 minutu partida hasi denetik. Biparetarekin tantoa bukatu zuen. Bestela ere bai. Etxita, lehen esan duzu, nio eta etxita daude. Gorriak eta tanto bakar baten faltan urdinak eta ordu betetik urrutik edituko zaigu azkenean partidua. 40 minutu orentxe hasi direnetik. Azkenaren bila Jerai, egia sakea. Ederra, bai. Zugarria. Hile da bizi, kale doale eta gainean. 13 eta 24. Xanti Mendigainen sakea. Jerai. Zuzen ezkerrez, txikotik txokora. Iritsi da dejada horretara. Eta atzetik pelota ezin eraman. 14. Gorrientzat. Bai, dira. Tanto batzu gehiago madik uste esikira. Hori, beraien alde. Baina okerrik ezin egin. Ez, partida irabaztea ezinezko. Jerai. Ezkerrez eraman. Alain. Xanti. Osongi. Jerai.
Ezkerrez sartu da Odei. Berriz ere bai. Errebotera da. Eskubiz. Ezin. Eta tanto ikusita gogoa gelditzen da, zergatik lehentxeago, ala ez duten jokatu gorriek. Mozio gehiago izango genuen, baina lehen partidaren lehen erdia, partidaren lehen erdia oso triste egin dute eta hau etxek ondorioak. Hasieran pelota bat gora, beste ere bai, hirugarrena, laugarrena, bueno, jarriko dira, baina ezin izan diote bueltarik eman. Eta orain Bukatu daiteke finala. Alperrik izango da hemendik aurrera. Ara, eraman duen, iaia tokirik gabe Ezkerrez, baina aurrean ahoko zuloan harrapatutako pilotari ez du Alperrik galdu Alain Luisak. Eta Jon, sorpresa izan dugu, hasi horretik gehienek gorria jotzen baitzituzten favorito. Bai, eta neronek ere bai, gorriak, batez ere Odei Arregiren presentzioagatik, paleta goman espezialista handia, azkeneko urtetan, Odei Arregi eta bera jotzen genuen favorito, baina urdinek beraien lana oso ondo egin dutela esan nukenik, Lau eta novena, laukoteko hobena Jerai izan dela iruditzen zait, atzetik pelota asko kendu dio Odeiri, goiko losan frontisa ederki aprobetxatuta, ezker eskuin berdin, astindu du pelota eta aurren ere Luisak eskubiz harrapatzen denean mina egiten du eta azkeneko tanto honetan bezala aukera izan duten aukera horietan ere ongi bukatu du, Ormabikoarekin moztuta ere bai, bikote oso sendoa, ona, polita eta gaur ondo merezita joango dira txapelak, bai Anoetara eta bai Asteasura. Odei Arreik esan duzu Inigo, partidu gehiago izango dituela, badituela, beste final bat du, aste artean eta gaurko zauria sendatzeko erarik onena, modurik onena hoixe izango du. Partida jokatzen jarraitzea, galtza txuriak jazten jarraitzea, eta Xantik ere bai, Tolosako berazubin izango dituzte finalak, eta seinalerik onena hoixe, eta Luiska zurekin duzu Inigo, ea zer dion. Bueno, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, favorito aurkario komentzire, baina haze egurra eman diezue. Bai, betire kontrarioa Odei Arregi ez dut edo, espaskotan bere kontra gola zuta eta normalan estadistika kontra izan dugu, baina partitxuk gara zain duta. Zergatik gertatu da zuek ondo aritu zare datelo, haiek gaizki, biak. Nik uste ritmoa sartzeko garaien guk hasieran gehi asmatu deula, eta behaiek ventaja pixkan hartu deuren konfiantzak ematen gintar horrekin, nik uste gu horatu egin dertxeago gunkean. Pelota atzean jartzea zen kontu eta altzera besteak jokoz kanpoztea. Bai, partia zerrote bai, altzen zola mineteko zulo ondina eta ziren pelota bizi xamarrekin hasi gara, eta horrelaria pasatzen asmotan da oso guztua zuen egin. Bueno, edo zeinek ez dio Odeiri irabazten eta hori bintzat baduk ez, egunen batean kontatzeko. Bai, egia esan bai, zaiko askotan hau pasako eta launai kontatzeko ere, detaile politiak gauen. Eskerrik asko. Aloinen hitzak izan dira, Bera eta Jerai, lehen da biziko txapeldunak hemen Amasa Bilabonan, etenalditxo bat egin eta berehala itzuliko gara eskuz pinaka nagusien mailako partida bertatik bertara ikusteko. Horretxe arte. Santio txapelketa aspaldi antolatzen hasi ziren Amasa Bilabonan, baina duela 12 urtekoa da, Antxon Jebet izenarekin jokatzen duten memoriala. Movimentu handia sortu duen txapelketa izan da, 50 bikotek hartu dute parte, 85 pilotarik, eta finalekoa 54. partida izango da. Antxon Jebeten historiaz jakin dugu pitin bat, iparraldeko pilotaria zen, hemen Iñaki Lizaso gaur egun antolatzaile lanetan aritzen den pilotaria bakarrik gelditu zen, bikoterik gabe, ura ere bai, elkarren berri jakin zuten, eta egun batean hasi ziren hasi, elkarrekin entrenatzen, elkarrekin jokatzen, adiskide bilakatu ziren eta ordu asko sartu hemen zituen lapurtarrak hemen, Jon. Angeluarra zen, Antxon, mutil fin eta altua, bat metro eta 80 inguru neurtuko zuen, zimela, baino harrigarri izan zen, esan duzu, nola hasi zen Lizasorekin eta elkarrekin entrenatzen genuen orduan, mutil jator asko, humila askoa,
Eta harrigarria izan zen, iparraldetik, trinketetik, ezker hormara ze bilakaera egokia eta azkarra izan zuen. Ezkerrez kostatzen zitzaizion gehiago, baina 6 bat hilabetean ikasi zuen, ezkerrez frontisa aprobetxatuz ezkerra ongi erabiltzen, eta eskuinez bizi-bizi jotze zion pelotari, eta batez ere hori esan nuke, pelotari egokia, baina pertsona jatorra eta ona, gizon ona. Eta hogeita bat urte zituela, bapatean hiltzen. Bapatean hiltzen, albiste izugarria izan zen, noski familiarentzat eta guretzako ere, batez ere Iñaki Lizasorentzat, Lizasok laguna handia egin zuen hankiot, eta ohean zerraldo bilatu zuten gurasoek eta kolpe gogorra benetan. Oain dela ez asko bi batzuek saioa ikusten ez nitzela ETV baten, psikologa azaltzen da, asteazkenetan, egunetan izaten den, bizitzako gauzei eta arloei buruz hizketan eta arkala esaten zuen. Haren esperientziaren arabera, bizi honetan kolpe guztiak gainditzea badaudela psikologi ikuspuntutik, baina bat ezagutu dela gaindi ez daitekena edo zailena eta seme alaba baten eriotza esaten zuen, aipatzen zuen eta oso kolpe gogorra. Baina gurasoak jarraitzen dute ona etortzen, oso esker honekoak dira gurasoak, finaletara ez ezik jaialdi batzuetara ere txapelketan zehar etortzen dira eta gaur ere hemen dira, Antionen gurasoak, eta gero afaltzen ere horri izango dira eta estimatzekoa da. Haren izenean antolatu dute txapelketa azken 12 urteetan, eta aurtengo azken partida oraintxe bertan hasi da Rekalderen sakearekin. Zabaletik Anaole gerantzun, txokoan gelditu zaio, dejala goxo-goxo eginda bukatu nahi zuen, baina ez dio aurkariak utzi. Berotzeko tanto ona hasi dute bi aurrelariek, eta pelota makala, Hau mugitza kosta bertzai ederki. Rekalde galdu du, batez ere Rekalde bere ezkerragatik nabarmentzen da Rekalde, afizionatu mailan, baina hau ezkerrez galdutakoa izan da, eta gorriek pelota aldatzen duten edo berarekin jarraitzera agitzen duten. Sakea beraiek atera, ekimena ere beraien da izan da tantoan, baina defensan aritu den bikotearentzat lehen da bizikoa. Eta esango genuke hemen bi bikote ezberdin ditugula, Kanabal eta Garmendia batetik, bermea, garantia esango nukenik hauek. Buena asko, lan asko, konfiantza elkarri, beti ondo jarrita pelota gutxi galdu, eta bermea ematen duen bikotea da, izugarria, pentsa, Kanabal aldabe lagunduela afizionatuetan ez da gizema partiu jarraien galdu gabe egona da, eta Garmendia behasaindarra berriz aspen ibilitakoa, beraz, hauek bermea izugarria, eta bestek berriz sasoia, batez ere Rekaldek, galdu gehiago, baina sasoia izugarria, eta alduntzin ere afizionatu mailan ja esperientzia handikoa, eskubiz eta oso ondo luzatzen duena pelota, eta hoixe, bermea sasoiaren kontra esango nukenik. Ezkeraidez saiatu da gantxoa egiten, baina atzetik ere pasazaio, Rekalde, eta traba egin dion edo kezkapitin bat egian ere egingo zion, ez du behar bezala pilota jo. Eta pelota hau ere pixutsua, orain arte ikusi ditugun bi pelotak, hauek ez dituzte hola eta hola erregotean sartuko, pelota hauek. Frontisetik gutxi ateratzen direnak eta gero gantxo sartu denean orain bezala, pelotak pixua du eta ez bada indar betean sartzen besoa, ez da erresa. Aldabe aipatu duzu, Joseba Aldabe hortxe da armailetan. Arritu egin ez baditu, 28 urteekin debuta egin aspen eta ematen ari den Mailaion. Ez nau bat ere harritu eta lehengoan ostiralean jokatu zuen, Ermuan uste dut, eta ze partidu ona jokatu zuen eta pozten naiz beragatik, merezi zuen. Onenak io behar du nere ustez, eta kasu hortan aspek behar zuen atzelari bat, onena bera zen afizionatu mailan eta horrela xe behar luke. Kanabal, atera du Rekalde. Posturaz eta ez da bat ere egokia Kanabal, ez da bat ere politia, baina eraginkorra bai. Etik gora ondo aterateko ezkerka da, Rekaldek alduntzin utzi. Aztartu egin zaio ez ustean. Erdira gantxoa, eutxi Rekaldek eta aukera orain berak. Bipareta hori harrapatuko du Kanabale, baina ezin. Oinetara etorri zaio, eramango zuela uste izan du, baina ez da gertatu, 2 eta 1 urdin.
ez dira oso inspiratuta hasi bi aurrelariak, jokaldiak egiten ari dira, baina oraingoz aparteko inspiraziorik gabe. Ne ikusten da, Bizkarra erakusten momentuz behintzat, azkeneko tanto honetan behintzat urdinak, eta hause izango da, gutxi gora bera partida hontako gidoia. Kanabalek eta Garmendiak 3 partida jokatu behar izan dituzte, ona iritsi aurretik. Unai Amiano eta Erasun 8an utzi zituzten, Rekalde eta Bullon 12an, eta Arribilaga eta Roldan 17 tanto eginda. Eta Alduntzinek berriz, 3 aurrelari ezberdinekin jokatu du. Lehendabizikoa Landarekin, ezin izan zuen bigarrena jokatzera etorri, eta Aitor Etxebarria, nabarniztarra, gerturatu zen, 3. ezin ark jokatu, eta Rekalde errespekatu zuten. Bullonekin kanpoan gelditu eta gero, arekin irabazi zuen final aurrekoa, azketa eta Elizegiren aurka. Bai, antolakuntzak ikusi omentzun, bat behar eta kanpotik ekarre baino beste galdutako pelotari bati aukera ematea nahiago. Rekalde sasoi honean, aspaldian, eta bera hartzea, berriz ere bera hartzea, erabaki. Azken aldian Rekalde partida zende joatzen ari da, Gipuzkoako Tolosaldea inguru honetan, Amezketan, Zizurkilen, gaur hemen, eta emaitza honak lortzen, Dimako aurrelaria. Bi Nafar, Bizkaitar bat eta Gipuzkoar bat, dira gaur hemen Antxon Pebeten izenean jokatzen ari den finalean. 4. tantoa jokoan. Begira, azkerrez dotore zabaltzen den pilota, hor eskuiz, hor falta agian pixka bat. Ez dira zer askorik egin pilotari, Garmendia eta Alduntzin. Norka eginduko aurrelariek aukera izan dezaten. Eta Bizpairu aldiz esan dut, baina ez aspertuko esaten, pelota honekin. Kosta hartzaile. Zazpitik atzera oinak izaten, Eta hemen denbora mugarik ez dute, paletako partiduan bezala, ordu pare bateko finala ikusi genezake beraz. Esperimentua egiten ari dira, enpresa profesionala, baina olakorik goindik ez du ezagutu, ezta? Ez du ikusiko. Kanabali erori intzaio pilota ezin sartu Garmendia Erne, bolea Rekaldek. Nahi baino gutxiago zabaldu ezkerrez Kanabalek. Tanto luzea eta gogorra. Fisikoak ere garrantzia izango du, bero egiten du eta partia luzatzen bada. Haze ezkerra irea jo duen eta oinak irutik atzera izango zituen noski, Goiti bera, Antxo bikaina. Kamu txibili dira orain arte erremateetan, baina bai dotorea izan dela, hortxe ikusten ari gara iruterditik. Kanabalek nola bihurritu duen pilota hori zabalean. Bigarren berdinketa, epaile lanetan, Eneko Maiz eta Aimar Iraola. Eneko Maiz aipatu duzu inigo eta hau ere hasi da ba, entrenatzen. Partidu batean ligamentu gurutzatuak eta menisko hautsi zituen. Dezenteko aberia, baino kantxe eta bueltan da, eta pelota gozoakin ariketa batzuk egiten hasi da, eta esan digunez, iraila urri aldera, kantxetara itzultzea gustatuko litzaioke. Iparraldeko trinketara aregia. Hoixe bera. Lehen esan dugu Antxon Pebetze egokitu zen trinketetik ezker hormara, eta kontrako noranzkoan Enekori buruz ere gauza bera esan genezake, Honek ere, hau beti izan da oso pelotaria, pelota gozoarekin eta atzeko txokoan eta aparte izan da, eta trinketean ere, bai azkar moldatu. Erasoan orain Rekalde, ona dejada. Lehen da bizi zabalean aurkaria behartu, zuloa txokoan, pelota han utzi, txaloak Bizkaitarraren zat. Bai, eskuin ormabiko luze batekin ongi atera du bere tokitik Kanabal, eta gero dejada milimetrikoa zehatza benetan, eta alaxe egin berra zeukan Kanabali tantoa sartzeko. Berriz ere tanto bat aurretik urdinak. Xabier Rekalde, Dimoztarra. Lutxueta taldeko pilotaria. Kanabal loberenakoa, Garmendia lakkekoa, eta Alduntzin Zugarraldekoa. Rekalderen sakeari ezkerrez erantzun dio Beñat Garmendiak. Ondo Alduntzin.
Bai Rekalde eta bai Alduntzin atzo jokatuta daude. Akaso igarriko dute, akaso ez. Joseba. Beñat. Anabal Leirearen bila. Zai zegoen Xabier Rekalde. Eta oso ongi altxatu du pelota, Bai, zen bai. erresa, Azpi-azpiti zetorren eta ze ongi atzeratu duen. Garmendia. Goleaz Rekalde. Beti gora atzeratu Kanabalek. Goleaz berriro. Zabaldu Rekaldek, tanto bere alde jarri nahi izan du. Ejala horretara iritsi hoian. Txaparen gainean moztu. Alduntzin oso aurrean harrapatu du. Ezkerrez ondo. Beñat. Tanto nahasia gehienetan Rekalde ekimena hartu eta arriskatu nahian. Kanpora joango zaio. Era bat engainatu du aurkaria, baina frontisean pelotak jo bai, baina botea kanpoan. Eskertzeko da, bi aurrelarien jarrera eta batez ere Rekalderena erasorako daude. Final batean ez da beti erresa gertatzen hori. Eta estimatzekoa da, bi aurrelarien jarrera Rekalde batez ere pelota ezkerreskuin oso ondo mugitzen eta tanto ere egina zeukan. Kanpora alde egin dio pelotak, baina batez ere ikusi dugu ezkerrez egiten duela mutil honen mina. Hanketara eta zabalduz eta deja txokoan botatzeko ere konfiantza faltarik ez du. Eta konfiantza zago mutila. Antxon Pebet Memoriala izenarekin lehen dabiziko edizioa 2009an. Pelotalekua eraiki zuten urtean bertan. Antolatu zuten eta irabazleak Muguruza eta Aldape izan ziren. Gero eten bat izan zen, 5 urtekoa. Eta arrezkero urtero antolatu dute 2014ko irabazleak Santxo eta Urruzola. Okerezpanago oraindik ere segitzen dute, Jon, biek. Bai, Santxo hortxe. Bagizu, bizian noiz aldatzen den umeak etorritakoan eta ari bi etorri zitzaizkion golpetik eta komeria dezente izaten ditu orain pelotan entrenatzeko eta bar, baina Urruzola jarraitzen du eta klub honetan bertan gainera. Besteak beste, lehen Santxorekin jogatzen zuen Usurbilek, baina Santxok ezin entrenatu eta bar, eta Urruzolak Usurbilek Bilagonarako bidea hartu zuen. Eta jarraitzen dute biek bai, 34 eta 33 urterekin besteak beste. Horiek dira, izen berriarekin hemengo txapelketa bigarren edizioan irabazitako pilotariak. Ondoren Arteaga eta Gorrotxategi, Ugalde eta Piletxea. Santxok berriro irabazi zuen urrengo urtean. Hori eta Aranguren, profesionaletan ikusi ditugun pilotari asko eta asko azaltzen dira hemengo palmaresean. Azkeneko hau hutsak erabaki du. Eta torneo honek azkeneko urtetan daugan gauza ona zera da. Esan duzu, Antxon Peben Memoriala dela hau, baina lehen Gabon garaian jokatzen zen soilik Euskal Herriko 8 bikote honenek edo honen txuenek jokatzen zuten, bakizu zirkuito batean egoten diren pelotari horiek honenek, eta hau txapelketa antolatzen hasi zenean Gabon garaian etzen beste txapelketari, baina gerora sortu zituzten beste batzuk eta bazirela torneo gehiegi data horietan pelotarientzat eta hemengo antolatzaileek erabaki zuten data galdatzea. Eta data galdatu ez ezik, egin zutena da Antxon Pebet Memoriala eta Santio Jaietako torneoa elkartu eta hartara aukera eman pelotari guztiek zirkuito honetan sartzeko, eta egia da finalera honenak iristen direla, baina pelotari guztiek izaten dute aukera torneoa jokatzeko, eta adibidez aurten inork zirkuitu honetatik kanpo dauden bi pelotarik, Arribilagak eta Roldanek finalerdiak jokatu dituzte. Arribilagak sekulako erakustaldiak eman omen ditu hemen, finalerdietan ere Alduntzin Airene ibili omen zuen, Alduntzin eta Rekalde, eta bueno, hori eskertzekoa da, bigarren mailako pelotarientzat behintzat. 5-3, azken tantoa Oian Kanabalek gantxo polita eginda lortu du eta orain berriz jasotzera zekoan pelota hori urrean gelditu zaio. Bai, ez du bote naturala egin pelota horrek, oso bote eskaxa gelditu zaio, ikusiko dugu ies egindako pelota izan da, ez da parte honekoa izan eta begira.
ze bote egin duen. Zen izan du ezer egin Oian Kanabalek. 4:05 eta momentuz, berdintxu, bi bikoteak lehen esaten genuen gidoitik batzuek esperientzia gehiago, bestek sasoia eta hortxe diar dute. Beste pilota bat atera dute. Grazia geixo daukana agian. Abiaduraz min egiteko propio aukeratutakoa. Armailetan, lehen aipatu duzu, neskak badabiltzala, Miren Larrarte, datorren astelenean. Lazandreak saioko lauterdiko finala jokatuko du, klubeko beste pelotari baten kontra. Mirian Arrilagaren aurka hain zuzen ere. Astelen gauean ETV baten. Bai, eta bi neska horiek esaterako oso ondo molatzen dira eskuz eta baita paletaz ere, maila ona dute bietan. Lehen esate genuena, frontoiari neurri hartu ezkero, edozein modalitatetan aritzeko pres dago pelotari asko. Gutxi iraundie pilotak, tanto bakarra jokatu dute berriarekin, ies egindakoa izan da. Abiadura ikaragarria zeraman pilotak, baina ies egindakoa zen eta txapa jo duela uste du. Eskapada ederra egin du Kanabalen buruak. 6 eta dau, Bana Bina eta Iruna egin dute. Geroztik aurretik gorriak dabiltza. Jende xente inguratu zegu frontoira eta eguraldi honekin eskertzekoa da, hori ere. Ofizio handia dago inguru hauetan, pelotariak ere bai. Tolosaldean, profesional mailan esan nahi dut. Eta torneoak baina baditugu, bai Zizurkinen, lauterdikoa, gaur hemen bukatuko da. Honezketan buruz-buruko torneo ere bai. Eta pelotari falta udaran. 11. tantoa jokoan Garmendia. Alduntzin. Beñati labur gelditu zaio, baina oiua entzun du eta iritsi da. Rekalde. Tantoa landu egin nahi dute lehen da bizi, aukera egokia ikusi arte. Ordu esperientzia handia Garmendiak ikusi dugu, hemen ia bederatzi ze ondo kendu dion pelota Rekalderi. Kanabal kontraerasoan, aurrelariak tantoa non egingo aztertuz, lanera berriro. Baina jokatzeko daude bi aurrelariak, Bai. Ondo atzeratu du. Horren bila jomarluke, ongi Kanabal, bere denborari buru emanez. Atzera. Ondo, Beñat aukerakoa Alduntzinentzat. Pelotak ala ona. Eramango du Beñatek. Baina errebotea urruti, hala ere. Eutsi horri ere. Rekalde, baztertu egin zaio. Hala ere deja da bikaina. Kanabal, diaia bera jo zuen, iritsiko da Garmendia, eta jokaldi egin nahi. Alduntzinek atzera. Antona hasia. Txaloak ikuslek, lau pilotariei Rekaldek atzera. Airez jarri da Beñat. Ernebotea. Bipareta, bertan da Kanabal. Txaparen gainean moztu eta orain aukerakoa. Bere burua saldu du Rekaldek. Kanabal, bigarren aukera jarraian. Barrura egin dio pilotak. Eraman abide Rekaldek. Haze tantoa. Oian. Eskatu egin dio Alduntzinek, baina Rekalde sartu da. Alegin handia egin dute tanto honetan eta litekena da orain atsedena hartzera aulkietara joatea. Eta pelota motel hauek hoixeak arte, lauak aurrean, lau pelotariak aurrean kontzentratzeko aukera gehiago dela eta hoixe da gertatzen oain arte. Ikusi dugu Alduntzin pelotari jotzen, atzeratzen, baina errebotea urruti, hala ere, eta bi aurrelariak aurrean jokatzeko aprobetxatzen dute pelota hau, eta zaleak pozik eta gu ere bai, hoixe garrantzitsuen. Gaur botillero zinguratuta nago, Jon. Antxan ari diren bi atzelariak ikusi ditugu, goi mailako pilotariekin lanean, adibidez Aitor Alduntzin Agirrerekin, eta Xabier Rekalde Javi Zabalarekin, eta Jon Eskudero berriz, Erik Jakarekin. Eta bere garaian Jon Erasunekin ere bai. Bai, hemen diardu, Jon Erasune gainera klub honetan.
Eta bai, batez ere azken aldian, Zabalarekin ikusi dugu Rekalde, lagunak, nonbait, bata Herriotxerra, bestea Dimago, baina lagunak, eta ondo doakio, Zabalari, ezin bestelagoik esan. Antza pixka bat badute, jokatzeko moduan gainera biek, eta alarenik hor partidu batzutan egon naiz Botiero ezela, baina zera pentsatzen dute, Botieroa garrantzi gutxi duela partiduetan, nik ala pentsatzen dut. Pelotari batzuek gehiago behar dute Botileroa beste batzuek baino hor norberak egin behar dula. Guain, bidelagun eta bideragarri egiteko pelotari bat, Botileroa behar dela askotan hori ere egia da. Sufritu egingo da hor, kantxa aldoko aulkian eserita. Asko sufritzen da, bai, asko sufritzen da eta askotan ez dira lan atseginak izaten, batez ere partidua galtzen denean, ze pelotariek presioa handia izaten dute, hilabete askotako lana ordu betean erakutsi behar izaten dute, eta gero galdutakoan egoera ezain gustagarriak ere izaten dira, eta jakak txapela bat irabazi du, eta ura Botileri horik etzenean. Zazpita lau. Pandemia garaian izan zen bai. Botileroak kendut ere egon ziren garai batean, gero itzuli ziren berriz. Erdiko sakea. Ies egindakoa, Kanabalek ongi zabaldu. Eta Garmendia ezkerrez, kantxaren erdi-erdian, ondo. Ez da hausten duen pilotari horietakoa. Baina eusten duena bai. Hori da. Eta maila honetan horrek asko alio baitu izugarri. Garmendiaren estadistikak ia beti oso onak. Baztertu, aire sartu da Rekalde eta ez ustean harrapatu du Kanabal, bolea erdi-erdira, pixka bat gehiago zabaldu nahi zuen. Bai, ederra zen ideia, Utzi Oianek, ondo bainat. Otera jarriko da orain eta eskubiz, behar indarra. Horre ikusi gu Zabalaren antza nola duen Rekaldek. Luze orain ezkerrez. Ederra, Eraman hori ere Garmendiak. Ederra, Xavier. Nola bukatu duen, txokotu Zabalera. Eta partida politia ikusten ari gera, aurren era sokor, pelota gaizto askoak eramaten, lauak. Eta oso ondo. Rekalde orain honetan, ez da lehenengo saiak era honetan egiten duena, baina orain honetan anguluak ederkin neurtu ditu eta tanto ikusgarria benetan. Pero Euskal Herri osoan, pare bat grado gehiago agian hemen kanpoan barruan baina hala ere hemen ere egonean. Pero sumatzen dugu Izerritan gaude egonean, pentsa. pelotariek zer sentituko duten hor. Oskarrena egin dute urdinek. Eskotxa lotu duten tantoa izan da. Eta seigarrenaren bila abiatuko da Xavier Rekalde Dimoztarra. Bai, maiz ikusi dugu Rekalde eta Alduntzin saskira jotzen eta nik uste pelota nahi dutela bizixeagoa edo frontisetik gehiago ateratzen dena. Eta honek irudi ezberdin xeagoa agian, ez? Oain ikusiko dugu, baina bai, ezberdin xeagoa honek irudi. Biziagoa, frontisetik irtera gehiagorekin eta botea ere bai, Eta nik uste hause komen izaiela urdinei, Rekalderen joa baliatzeko hause behar dutela. Orain ere ze dotore ireki duen pelota hori. Oso aurrean gelditu zaio, baina horrietekin gutxiago atera dio. Bai. Atera zezakeena baino. Kanabal, dejadarekin, bukatu du Zabalean. Bai, eta kontrako efektuarekin egin du dejada, etzen bat ere erresa. Alduntzini berriz ere ies egin dio pelotak eta esan dut atzo jokatuta dagoela eta azken aldean partidu gehitxo, behira takoen boltsara inguratu da eta takoen boltsatik gure izak ateratzen direnean seinale txarra. Zerbait, konpondu beharra.
Gero eguraldi honekin askotan itxatxita egoten diren takoak ere soltatu egiten dira eta ez da erresa izaten takoak behar bezala mantentzea. Denak Aitor Alduntzinen zain. Bi epaileak eta beste 3 pilotariak. Eskubian takoak eta konponketa beharrean ikusi ditu eta denboratxo hartu du horretarako. Igantzeko aurrelaria, Oian Kanabal sakea ateratzea. Rekaldeek Sotamanoz erantzun dio, baztertu. Oso erantzun ona. Alduntzin, konfiantza hartzen duen eskubiz pilota gozatzeko. Rekalde. Zai, pelota berarekin ez duten jarraitu, gorriek. Kanabal, Rekalde tokia egokia mina egiteko eta alaxe egin du. Eta esan dugu, eta Zabalaren antza badu, Arka kaso ezker libreagoa dauka, baina honek ere ezkerrez egiten du minik handiena. Eta izan txokora, izan Zabalera, izan Ormabikoa ezkerrez konfiantza handia duga, mutil honek. Horra aurkaria zegoen tokian egonda, asko, aukera asko zituen, ipar eta egin duena, txokoan luze moztekoa, Zabalean ere bai, azkenean ezker horma ikutzeko erabaki hartu du eta ondo atera zaio. 6 eta 8. Boskarren tantoa jokoan jarriko du aurrelari bizkaitarrak. Kanabalek egitez erantzun dio. Garmendia. Erdian Rekalderi Alduntzin. Garmendia. Rekalderen gantxoa. Ederra. Ondo Oian. Beste aukera bat bizkaitarrak atzeratu. Oso aurrean gedituko zaio hau ere. Oinetara Kanabali. Pugitzen nahi da batera eta bestera, baina nahiko egin du, Alduntzinek. Kanabalek aukera ez du ezerrik galdu. Eta lehen geniona, sasoia esperientziaren kontra, Rekalde giru pelotazo bikain, Kanabalek eraman ordea, eta Kanabalek aurreneko aukera izan duenean bukatu. Hortxe egon daiteke aldea, Hauek bermea handia eskaintzen dute, Kanabalek eta Garmendiak. Oso aukera gutxi behar izan ditu Oianek, tantoa bukatzeko azken adibidea ikusi berri duguna. Eta nik uste baina Garmendia saskira oan dela lehengo pelota bai, nik uste motelagoa komeni zaiela hauei, bestela bizkarra nabarmen erakusten diote Garmendiari. Baina partio politia ikusten ari gera, oso politia. Bigarren aldiz, eseri dira pilotariak. Bero frontoian eta partida bera ere. Ez zitu zango oraindik asko gogortu denik, baina tanto biziak, erritmo handikoak jokatu dituzte eta bete egin dira behin baino gehiagotan pelotariak. Bai, eta gure eske behin baino gehiagotan ikusi ditugu eta gure edateko bakarrik ez. Kanabali bere aitak lepoan bera ere bota dio, urtso horrosta bat. Aurrez, paletaz gomazko pilotarekin lehen da biziko finala jokatu dute, Amasa Bilabonako pilotaleku honetan. Ez ustean, Garaileak Alain Luisa eta Jerai Otaegi izan dira. Odei Arregi eta Xanti Mendigain 25 eta 15 hartu dituzte mendean. Eta orain berriz, Eskuz Binaka maila nagusiko finala jokatzen ari dira. Alduntzin horrari da, takoak atondu nahian. Batira, esperientzia handiko mutila dau, eta ziur ongi moldatuko dituela eta partida
inungo arazorik gabe jarraituko duela, Errekalde gazteagoa da. Oraindik ere, 22 urte zazpiko mailan hogei ditu. Pentsa ba, 20 urterekin maila honetan aritzak badu bere meritua. Eta azken egunotako albistea da, Errekalderen inguruan, uko egin diola Espainiako selekzioarekin Iruñean jokatuko den munduko txapelketari. Hegoaldeko pelotari bakarra izan da, 22 urte zazpikoen mailan erabaki hori hartu duena, eta tira, pelotari ona ez ezik, nortasuna ere baduela erakutsi du. Iparraldeko 10 pelotari uko egin diote erabaki horri, Frantziarekin jokatzeari alegia, eta hegoaldetik, Errekaldek ere bai, Espainiarekin jokatzeari. Noiz da txapelketa? Ez dakit, baina ja Laister behar du eta pelotariak hautatu dituzte eta Errekalde bera. badakit adibidez Irribarria, Ikerren anaia, Eki Irribarriak hautatu dutela buruzuru eta beste txapelketak utzi egin dituela, amezketan esaterako finalerrietarako sailkatuta zegoen eta utzi egin du txapelketa behar bezala prestatzeko munduko txapelketarako. 10-6. Orain arteko alderik handiena markagailuan. Epailarekin berreketan ikusi dugu Kanabal, Aimar Iraolarekin, ez dakigu zer esan izango zion. Abuztuaren 25-etik 31 bitartean jokatuko da. Aurki, hilabete eskas. Goiti bera eroritzaio pilota Kanabali, Garmendiak atzeratu. Eta orain arteko alderik gaundiena izango dute bainigo, lautantokoa. Bai. Pixkana aldea irekitzen eta bikote hauen kontrasta bat ere erresa gero horri buelta matea. Alduntzin. Stabil. Eskubi hori ez da oso santu. Garmendiak ondo atzeratu du. Altura eman da. Eutxi, Josebak. Espaldiz, pentsatzen ari nahiz esatea nahiz ausartu, baina horrentxe esango dut. Garmendiak ez du pelotarik utxei, nahikoa da hori esatea lehen da bizikoa botatzeko, baina orain ja esan barra, duka partidu erdira, helatu dira. Askotan gertatzen dago Garmendiarekin. Errekalde, erasoan azteko pelotaka da ona, tanto. Eta Errekalde ikusteko politia da, Orain ere ezkerrez nola jarrien eta txokora ze ondo bideratu duen. 20 urte besterik ez ditu eta mutil honen pelotan oraindik ere asko egingo du. Gorputza ere alakoa dauka, Sasoia ona eta ondo prestatutako mutila. Eta nik antzematen dut, nik 35 urte ditut eta pelotatik erretiratuta nago, baina oraingo gazteak, gu gazteak ginenen baino askoz ere prestatuago datozela eta beste abiadura batean jokatzen dela aurreko kuadroetan hori antzematen dut. Beste gauza batzuk galdu dira, bidean, orain ohikoa da, 3. kuadro atzetik gantxo sartzea eta sekulako gantxoa jotzea eta gu gehiago ginen, aurreko kuadroora joan eta Pablo Berasaluzen estiloko pelotaria gehiago ginen, baina orain fisikoki eta beste almen batekin datoz gazteak, nik hori ikusten dut. Eta zer ikusi, gure ikasi, telebistan hori ikusi dute, hauek eta halako pilotariak sortu dira. Eta duela 40 urte, 50 urte, punta-puntako pilotari izan dako zenbatek gelitu beharko zuten gaur egun etxean, debutik egin gabe. Bai, eta kontrakoa ere izango zen. Bai, baina garaian garaikoa eta ez dago besterik. Konparaketak alperri dira. Berriz ere pilota biziarekin, kakotxartean biziarekin jokatzen hasi dira urdinak. Gehiagi jetxi du, botigolea makortuta sartu du, ezker horma ikututa, jokaldi arraro izan da egia esan. Esatera, ninduan, guri etzitzegula burutik pasare egin nuen dela 15 urtean jokaldi hori egitea. Eta Errekalderi ohitu zaio, baina ez da ondo hartutako erabakia izan, plazerreko pelota zuen, edo zer egiteko, eta ez da hitban, igor botigolea jotzea, egokia izan ote den. 10-6 aurretik izan dira lehen, 11-7. Lau tantoko tartetxoa.
lan erdietan. Hainbeste egin behar Amasa Bilebonako torneoa irabazteko. Kanabalen sakea. Labur gelditu zaio Alduntzini, Pipareta, Rekalde. Alde, handi xamarra dago pilotutan, Bai, handia. Hau, bajutxoa iritzezet. Baina tantorik onenak honekin ikusi ditugu. Eta hor murgiltzen dira lau pelotariak, 6. kuadro barruan, eta momentuz ikuskizun oso polita eskaini digute. Armendia. Alduntzinen eskuan entzatak aso pelota hobea izango da, hori bai. Hor oso ondo defentsan, kontrakantxatik lan ona egiten du Rekaldek. Aixa jartzen du pelota atzean. Luze moztutakoa. Hor du. Beste aukera bat, orain deja da. Eta ikusten dugu maginoa eta aukera bai tanto ukatzeko Rekalde, baina kosta egiten zaio. Batez ere Kanabalen defentsa onaren erruz. Airez berriro. Hor dago aldea. Beñat. Sekuako sendotasuna erakusten ari da, Beasaindarra. Kanabalen azkara idea. Biurri nahi zuen pilota hori txokoan jarri, baina laburrantzean gelditu zaio. 12 eta 7 pazientzia gehiago beharko du Rekaldek. Hortxe dago aldea, lehen esan deguna. Esperientzia eta garantia handia eskaintzen duela bikote gorriak. Zen ideia txarra hau ere, baino jokaldia gondo egiten dituenetan ere Kanabalek eraman egiten baitio eta gaizto jarri gainera bigarren pelotaka da. Bakoitza bere esparruan, Kanabal aurrean eta Garmendia atzean oso serio eta oso zorrotz, eta haue irabazteko lan handia eta inspirazio handiaren beharra dago. Hala, Bai, eta ez da aurreneko sakea, raketxantzean ateratzen duena, gaizki dabil sakean. Horrenko emitat, botea izan da oso kaskarra, baina ez du faltarik egin. Bai, askotan takoak izerritu ere egiten dira eta pelota botera bidaltzeko garaian gerta daiteke okerren bat. Larri bili da Alduntzin, eraman du Rekaldek pelota hori salbatu du eta aldatu egin da tantoaren joera. Rekalde bera ere ondo defentsan eta tanto importantea zen hau. Batetik aldea murrizteko, berriz ere laura jartzeko eta bestetik saskitik euren pilota aterako dutelako berriz. Guk emozioa nahi genuke bukaerarako eta ea. Alduntzinen eskuari buruz ez dugu aipamenik egin, azkeneko tantotan eta hoxe albiste igonena. Txekeinu batekin, oso adierazgarria izan da. Larri da bilela. Esateko. Armailetan laguntzaileak baditu eta zerbait presta diezaiotela esan die. Tanto eta tantoen artean tartetxo bat daukanean jartzeko. Armaiak aipatu juzu, lehen esan dugu Joseba Aldaba hemen dela eta orain dela tanto gutxi Iñaki Isnal sartu da Armaietara. Hau ere pelota munduan dabil berriro Hernaniko klubean. Eta pelotan segitzen du, oraindik joko zuzenetan ala. Bai. Orain sakean traketx, Rekalde bera. Zertan dabiltzan. Pilota biziarekin, tanto sortatxo egin nahian Urdinak. Bai, baina Alduntzin ezin dio eskubiz minik egin. Ez dio garbi sartzen eskua. Garmendia. Rekalde. Ongi hor, bien tartera. Ea ba. Baina berik ez harrapatuko pelota urruti jartzeko, amarretik ezkarrez ondo Beñat. Lotibolea. Defentsa hundi ordea gorriek. Kanabalek bera jotzeko agindu dio, oso urruti zegoelako Garmendia. Oso ondo aurreratu da Rekalde, oso ondo. Lehen aipatze genuen hori. Lehenengo koarroetara bila joatea, hoixe. Botatzen nuenik faltan, sumatzen nuen faltan eta orain gontan oso ondo Rekalde. Pelota honekin erresago
irekitzen dute zuloa eta hoxe aprobetxatu behar daukate. Baina aukera gaizki jotako pilotaka da horrek eman die. Zuloa baitzegoen aurrelariaren eta atzelariaren artean, Kanabali berari eskatu dio pilota hori eramantzezala eta zulo ondia gelditu gero. Zabalean ondo aprobetxatu du Xavier Rekaldek. Eta Kanabalek ere arazoren badu, lehen epailarekin konturatu nahi zizketan aritu dela eta orain aldageletan sartu da. Eta gizarri izango duen, baina eta bi bitartean hemen eskubialdean ikusten ari zarete Joseba Alduntzini eskubian zerbait egiten ari zaizkiola. Bai, baina ez diot ikusten mina duenik pelota jotzeko toki horretan ez dakit, agian bai. Lotzen bezala ari zaizkio betik, ez dakit. Arazoren bat badu, hori seguru. Oain eskumuturrekoa jartzera doa eta akaso izerdiarekin altxa egiten zaiotakoa. Ez diot ikusten arazorik pelota jotzen den toki horretan. Kantxan da Joseba Alduntzin bera. Baina Kanabalek aldageletan jarritzen du. Bai. Proba egiten ari da Joseba. Behin betirako ondo jarri dioten eskua. Eta arazorik ez duen izaten. Eta Kanabal gerrikoa lotzen, beraz pentsatzen dugu espraien bat edo bota izango duela gorputzen. Kanabal orain etorri da. Alduntzin ere aurki sartuko da kantxan. Eta berriro helduko diote Antxon Pebet Memorialaren finalari. 9:12. Eta partida bete-betekoa momentu honetan. Egin da pelota hori lurrean, azpi-azpitik egin dago sake izan da, eta pelota bizitxoa dau, biziagoa, nengoak baino, eta Garmen ez da ondo kokatu eta eraman ezin. Hiru tanto jarraian egin dituzte urdinek. Sakez lehen da biziko tantoa izan da hau. Alderik handiena, 5 tantokoa. 12 eta 7 gorriak aurreratu direnean. Asko murriztu dute tartea eta gehiago. Nahi dute aldea jan. 11 eta 12. Sake gaizto eramandu Kanabalek etzen ederra Garmendiaren zat. Hotel asterrean sake gaizto eramandu eta gero pelotari gerrexena. Akaso defentsako pelota zen eta erasora pasa nahi izan du. Ben ikusiko dugu. Horrek alde ongi ari da, bien tartera pelota mozten. Ongi aurreratu da Kanabal, baina berriz ere erasora pasa nahi izan du eta kale egin du. 11 eta 12 eta gainean dira urdinek. Hiru berdinketa izan ditugu. Partida hasieran hirurak, Banabina eta Iruna geroztik aurretik gorriek dabiltza. Oraintxe dute berriro markagailuan bat egiteko aukera. Xavier Rekalde. Honetan ondo neurtu du Garmendiak. Alduntzin. Kanabal. Oso batzen gelditzen ari da orain Garmendia. Ederra. Eta begira. Ze pelota gadajo duen. Bikaino izan dago, Bikaino izan da. Laugarren berdinketa. Amabina. Aukera bat zuen hortarako, preso harrapatua zeukalako Kanabal, baina gauza bat pentsatzea eta beste egitea, eta ze ondo neurtuen. Eta Montileone lauterdian ere jokatu egingo du, oso postura egokia dauzka, bai buruzurukorako, lauterdirako ere, bai batipat. Eta etorkizun oparua du, Imoztarrak. Aurretik jartzeko aukera.
Rekaldek eta Alduntzinek. Atzera Josebak. Garmendia. Kanabal sartuko alda, ez. Keinu egin eta utzi. Boleaz orain Alduntzin. Beste aukera hon bat. Engartxoagoa pilotaka da. Gainean da. Bai, ez du ezkerro norik ikutu. Itxatxe egin da Orman eta Rekalderentzat aukera bipareta hori barruan izango alda, ez. Denok ikusten genuen bipareta joko zuela, eta hala ere ondo egindako izan da, barruan izan batzen ez zuen eragoako Kanabalek, baina gutxigatik kanpora joan zaio, eta berriz ere gorriak aurretik, urdinen opari batengatik, hortxe dago aldea galdutakoetan, esango genuke. Tanto jarraian egin dizkiete Lehentxeago, Xabierrek eta Aitorrek. Sakea berreskuratu dute eta pilota motela ere bai. Azkar eskatu dio epaileari, Oian Kanabalek. Kanabalek bizi osoan aldaberekin osatu izan du bikotea eta haue irabazteik iragarri zaila zen. Bikote zimela biantziarra gainea, hortziretakoak. Eta aldabe debutatu du, baina bikote honekin jarraitzen du aldabe, gaurko amintzat bai. Airez erantzungo dio Rekaldek Kanabalen sakeari, bihurritu zabalean, hau ere ona zen eta tanto. Bai, sartzea erabaki du Kanabalek, ezker Orman itxatxita euki garren ezker gantxoa eta zabalean egindako dejadakin, amairunakoa, dotore, Rekaldek. Zitsi da Kanabal, baina honek ere. Eramatearekin konformatu ez, eta Goxoki bildu nahi izan du pelota hori, baina ez du espantu. Egitaka polita aurrelarien artean. Eta hor dira urdinak gainean dira, baina ez dute lortzen aurre hartzea eta ea ba, oraingoan. Esaerak dio, 13. tantoa aurrena pasatzen duena irabazten duela partidua. Ea ba, zein pasatzen duen lehenbizi 13. tanto hau. Oskarren berdinketa. Eneko Maiz, trinketeko pilotaria epaile lanetan. Epaileari bestelako lanak ere egokitzen zaizkio. Horrelakotan Maizago gainera. Bai, eta Iñaki Lizaso dute buru denek, Iñaki Lizasok lan nekaezina egin du klub hontan, aur mordoa dituzte, aurre benjaminetatik hasita, erreferente bihurtu da behar zana Euskal Herriko klub pelota eskolen artean, baina ondoan ere motiko finak ditu, ikusten dugu epaile lanetan, atzetik ere jende gehiago dago, eta halakoetan denen beharra izaten da, halako torneoak aurrera eramateko. Ondo Kanabal, 14 eta 13. Eta berriz ere gorriak aurretik. Eta esan dut pelota eskolaen lana eta hoixen nabarmendu nahiko nuke, batez ere, ez legoke profesionalik eta halako pelotaririk ere ez. Pelota eskolak gabe eta oso ongi dago, pelotari legends eta halakoak antolatzea, baina ahaztu gabe nondik gatozen eta zeren beharra dagoen halakoak antolatzeko. Zuk pelotaren egoera, Jon, nola ikusten duzu, une honetan, fitxako puruari dagokionez, antolaketa, ez dakit beste gauza guzti horiek barrutik ezagutzen dituzu? Bai, egona naiz pelota eskolan, egona naiz Euskadiko Federazioan, pelotari bezala ere bai, bueno, pixka bat ezagutzen dugu errealitatea eta orain Rekalde gutxe egin du, ez dakit noraino eman dezakedan ere iritzia. Baina berak adijoa. Pelota, gero eta zailagoa da pelotariak ateratzea, beste kirol batzuekin konparatuta. Bai, gogoratzen dut, guk kadeteak ginenean adibidez, klub bakoitzeko egoten zen bikote on bat, lehen mailan. Eta izaten ziren, 12 bat bikote oso on, kadete mailan, Gipuzkoa mailan ari naiz, eta 12 bikote on Gipuzkoan. Eta orain gertatzen dena da, kadete mailan egoten direla 2-3 pelotari on. Horiek oso onak izaten dira,
baino gero eta fitxa kopuru gutxiago dator eta kantitatetik kalitatea etortzen da, hori garbi dago, askoz fitxa kopuru gutxiago gure garaian baino, askoz ere gutxiago, pandemiak ere mina egin du arlo horretan, baina gero hori islatze ote den profesional mailan, jarriko bagenituzke orain dela 12 urteko bigarren mailako pelotarien partidak eta oraingoak, segurunago antzemango genukela lehengo orain dela 12 urteko bigarren mailako partida horiek edo pelotari horiek hobegoak zirela oraingoak baino. Hori segurunago, baina gero disimulatu egiten da. Debutatu ere gaur egunean asko zerrexago egiten da lehen baino, eta debutatzen dutenek normalean ez dute gehiegi sufritzen profesionaletan, horrek esan nahi du afizionatu eta profesionalen artean ez dagoela maila aldaketa hundirik. Gaurko txapeldunak, gaur ateratzen diren txapeldunak jarriko nituzkenik bigarren mailako bi pilotariren kontra, eta segurunago kontra egingo liekela. Garai batean debutatzea asko zailagoa zen, eta gaur egun ez dago hainbesteko diferentziarik. Hoxe, motzean botata nire iritzien, gero eta fitxako kopuru gutxiago dago eta kantitatetik kalitatea dator. Baina beste kirol askotan ere horixe gertatu dela esaten dute eta ez da, gu ez gara bakarra. Bueno, Eta hortik aparte datorren arazo bat da, arazo handi bat ikusten dudana, pelota eskoletan garai batean lana egiten zen eta orain gero eta jende gutxiago dagoela prest pelota eskoletan lana egiteko. Batetik sare sozialak daude eta Instagram kontua denok daukagu eta lehentasun gehiago ematen diogu gure gorputza ondo jarri eta Instagramen erakusteari, gure denbora librea umei pelotan erakustea baino. Hortik aldaketa handia etorri da, orduan. Pelota eskolak profesionalizatu beharrak daude eta pelota eskoletan jendea behar da profesionalizatuta lanean ariko dena. Bestela jai daukate pelota eskolak eta jai dauka pelotak. Zentzu horretan enpresa profesionalek ere laguntza txiki bat eman beharko lukete eta hori ez dut ikusten gertatzen denik, baina tira, hor ja ez nahi sartuko, bestela bihar goizera arte ez du bukatuko tertulia. Bueno, hemen etenaldi luze xamarra egin dute pilotariek, baina itzuli dira kantxara eta sakearekin lortu du 16garrena Kanabalek eta okerrezpanago pelota bizia atera dute orain. Eta horrekin lortu du Alduntzin ez ustean harrapatzea. Bai, akaso Alduntzin ere zalantza artean ikusten dutelako. Ez dio eskua behar bezala soltatzen. Rekalde, Beñat, atzera behar Saindarrak. Beñat berriro. Rekaldek ardura hartu behar ikusten du. Alduntzin. Eta gerturatu dira, mairuna jarri dira, baina berriz ere aparteko ezer egin gabe irutantoko aldea eta hortxe dago partida hontako gakoa. Garmendia. Rekalde. Olea. Kanabaldek atzera. Alduntzin. Altura propio eman. Aurtenaren airea eragozteko. Garmendia. Alduntzin, gozakaitz. Kanabalek erdira gantxoa. Txaparen gainean Rekaldek. Olea indartsua, baina hor da Garmendia. Ondo, begira non jarri du. Galdu gabe jarritzen du, ezta? Sake bat eraman beharreko utzi du, baina atzelarien arteko jokoa orain. Rekalde sartu den arte. Atzera berak ere. aixe ateratzen du pelota, aurre horretatik, Eskubiz falta zaio pixka bat gehiago, baina gaia badu. Hor oso ondo gesten ari da, bien tartera. Gole hori, kanpora. Kanpora eta hau ere ikusi egin zaio, ze jokalde egin bertzen, pixka disimulatzen ikasi berra dauka jokaldiak. Eta beste opari bat, eta ez dute barkatzen gorriek. Banaka, opariak direla tarteko eta bat eta beste, 22 gero eta gutxego falta. Eta berriketan ari ginen bitartean Jon Berriro sartu irten egindu aldageletan Kanabalek, oraingoan Beñatek lagundu dio, biak sartu dira barrura eta denboratxo bat egin dute, ez dakit zer ote duten. Ez dakit. Baina arazotxoren bat ere badu, igantziarrak. 17 eta 13. Zaio aparteko ezer sumatzen kantxa barroan behintzat, izango du arazoren bat, baina
Ea ba, orain erdigotik sakatu du, erdi-erdira gainera. Oso ondo utzitako atxokoan, iritsi Xavier, bertara utzi nahi izan du. Bere gainean alegia, ondo joan da Alduntzin Zabala estaltzera, baina ez du horren beharrik izan, txapa jo baitu Kanabalen erremateak. Baina Rekalderen defentsa latza izan da, Bere burua, hemen ikusiko du nola bota duen ezker hormaren aurka, motiko bizia dau, begira, Bai, gainera... Zeinen egoki, ze arriskutsua zen pelota hori, eta gorputza sorbalda nola sartu den paretaren kontra, eta bere meritua izan da, tanto hau aurrera ateratzea. Gainera, lehen da biziko pausua, Zabalera ematen Bai, hasia zen, Hor, mini hartzeko ere. Eta Kanabal berriz ere hor dago. Zait, erdi mareatuta egongo da. Beroarekin edo. Bai. Lehen lepoti bera aitak ura bota dio, orain gel moduko batzuk hartzen ikusten dugu. Pasatuta edo... Ez da ederra izaten, horrela sentitzea eta pelotan jokatu erra. Erdi mareatuta egotea ere txarra izaten da, pentsa pelotan jokatzea zer izango den. Agian hori izan liteke, pelota bizia ateratzeko beste arrazoietako bat. Bai. Bero handia baita, 34 gradu markatzen ditu termometroak eta bero handia da. 14 eta 17. Gauza ederrak egiten ari da Xavier Rekalde, baina aukeran gehi galtzen. Ea, azken zati honetan zen nolako jokaldiek egiteko gaiden Dimostarra. Eskubiz jarri da. Kanabal boleaz. Botela ester ondo oian. Titinen antza hartzen dio nik Kanabali. Botela asterrean pilota txarra asko, postura egokirik ez, baina eraginkorra 100%. Eta dena eraman eta... Orain ere belauniko jarrita. Bai. Aurre hongo gazteek ez dute ezautuko Titin nolakoa zen, baino. Nik askotan faltan botatzen dut ura. Alduntzin. Ondo. Espaldiko eskuinkadarik txukunena euxe. Ezkerrez orain itxatxita gelditu baita pilota hori Orman. Kanabal. Tokizkanpo gelditu da Joseba, baina ondo moldatu da ezkerra idez. Mandio. Rekalde. Azte jokaldien erdi bote pronto moduko batean. Erdian gelditu zaio Kanabali. Rekalde. Alduten bezala da bizan pilotariak, eta ikusten da, ez dutela asko behar gorriek, ez daudela 100%, Kanabal bera ere ezina, baina Rekalde garriskatu berrik ez zuen hor, segi egin behar, bera galdu berriz ere. Efektuarekin pelota bihurritzen saiatu da txaparen gainean. Begira. Bai. Etenaldia oraingoan urdinek eskatuko dute. Etze gaizki etorriko gorriei. Kanabali batipat. Azken txampa falta, baino inork ez daki motza izango den, luze izango den. Eta hemen bikote bakoitzak 5 atxeden izaten ditu. Eskatzeko 5 atxeden. Lau tanto behar dituzte irabazteko. Kanabalek eta Garmendiak. Lau gehiago, 8 aurkariek. Maiatzaren 25ean ekin zioten aurtengo ekitaldiari 50 bikotek parte hartu, 95 pilotari 44 partido. Azkena ikusten ari garen hau finala. Eta afizionatu mailan toki egin duen txapelketa dau, begira, sarien maira ere begira daude, urdai azpikoak, kopak, sagardo kajak, txapelak, esan nahi dut, sariak ere oso ona direla, pilotaririk onenak etortzen dira ona, frontoia ere oso egokia, atsegina jokatzeko, eta afizionatu mailan tokia egiten bai. Eta Kanabal berriz ere aldageletara ote doa, berriz ere ura, lepoti bera.
Amasa Bilagonako pilotalekuan gaude. Afizionatu mailako torneo nagusienetako baten azkena ikusten. Orain uda sasoia ere pelotari hauentzat ez da erresa izaten, partida asko jokatu behar izaten duzte Euskal Herritik kanpo ere. Azken urteetan gaur egun daun aurrelarik onenetakoa Murua txapeldun izan da 2022an eta baita iaz ere. Aurten Murua bat ikusi dut, ez dakit bera izan den jokatu duena, beste Murua bat bai baitago? Murua bat badago bai, juvenila, alegikoa. Ez dakit. Txapelketa hau lehen bai, jokatzen zen kadete eta juvenile mailan ere, orain afizionatuetara soilik mugatzen da. Ez dakit Murua jokatu ote zuen, edo Arrasateko Murua oso maila honean, abilen aurrelaria da. Bikoteak ari dira, azken tantoak pelota biziarekin jokatzen. Alduntzin, ederra du. Aprobetxatu du. Margarren kuadro ingurura atzeratzeko. beste aukera bat, Rekalde. Ondo moztutakoa. Hor lan zikina handia egiten baitu Kanabalek. Alduntzin, eta huts. Erandu xamar abiatu da. Eta alderik handiena markagailuan, orain 5 tantokoa. Hauxe izango litzake tanto hau partiuko gidoia. 9 jo, baina Garmendiak eraman, bien tartera oso ongi moztu, baina Kanabalek eraman, eta bat eta beste, arrastaka tantoa gorri. Eskoz ere galtzaileago, urdinak, sasoia gehiago bai, baina galtzaileago ere bai, eta hemen opariak ez egiteak izugarri balio du. Helmugatik gero eta gertuago, Oian eta Beñat. Baina lanak bukatu egin behar izaten dira. Kanabal erdira doa eta lehen beti gora jodu. Pelota alik eta urrutien jartzeko, gauza bera egin du orain. Amarretik, erantzuna Alduntzinek. Garmendia. Hormara ongi. Oso aurretik, baina bote handi xamarra egin dio. Ja, ordu betetik gorako partia joango da ba. Bai. Rekalde. Aire sartzeko aukera badu. Ez du min askorik egin, baina hala ere nahikoa izan da. 15. urdinentzat. Zitualako pari asko egin partiduan zehar Kanabalek, baina orain bera joan zaio pelota bai. Eta Rekalde bere horretan segitzen du, ez da kikiltzen, aurrera joan, airea bilatu, aurkitu, eta eskertzen da, jarrera hori. Baina den oioa entzun dugu, entzegoen bere buruarekin gustora. Oso aurrean utzi duelako. Bai, baina pelotak da honetan ez ezik esan nuke aurrekoetan ere ez duela asmatu, eskubiz izan ditu pare bat aukera hon, zerbait gehiago egiteko, eta ez du asmatu. Eta orain ikusten dugu, lehengoan ere ETB gastigarragatik eskaini zituen pelota partiduak eta frontusa beltzez pintatuta, pelota ondo ikusteko, eta hemen ere ze ondo ikusten den pelota, Rekalderen sakea, oleaz Kanabalek indartsu erantzun. Xavier, boti golea, hirugarren aldiz. Zai gustatzen hor boti goleaz jarritzen. Anguloak asko murrizten dira boti goleaz jarrita hor. Alduntzin. Sartu egingo da Sotamanoz. Garmendia. Airez, baita Beñatek ere. Oso ongi, Beñat. Urrean ibili egiten da pilota hau. Txokoan utzi izan balu bukatuta zuen, baina zabalean zaizuen Rekalde eta bera kontrarasoan lortu 16. Gainera bota dio pelota eta oso ondo, Rekalde oso ondo. Zerdi putzu latza utziko zuen Kanabale lurrean, orain lanak hori lehortzen. Pelotariak zoruari begira, baino gehiagotan ikusi ditugu, baina ez zait iruditzen. Bustidenik
pelotalekoa naiz eta normal litzatekeen daukagun temperaturarekin. Zet iruditu niri ere halakorik ez. Halakoetan Coca-Cola izate genuen guk lehen, oin ez dakit zer egiten dute, baina Coca-Colak ondo itxasten ditu, oinetakoak lurrera. Nik uste dut oraindik ere erabiltzen dutela, Baliteke bai. Eta biziri jarritzen dute Baurdinek. Azken bi tantoak egin dituzte. Eta bizirik. Coca-Colaren formula inork ez amendaki, Jon? Hoxe, ikasiko bageno. Dutxaren batean ondo gordeta egongo da. Baina edateko, egarria kentzeko ez ezik. Oinak, zapatilak, oinetakoak behar bezala itxasteko ere, balio dute. Sakea, Rekaldek. Gara! Utsa handia, garai garrantzitsuan. Pena, intanto dotorea egin beharria izan da gero. Ainuts, nabarmena egitea. Kanaolek eta Garmendiak ederki eskertu izango dute. Oso behitik sartzen da ezkerra irez, pauso bat aurrera jarri behar luke eta ez da lehenengo aldia horrela sartzen dena. Hemen ikusiko dugu. Txaron egin dio pelotari, hor pauso bat falta izan zaio, goitibera jotzeko eta horrexegatik hor eskuan ezpada bikain sartzen pelota ies egiten du bera eta hoxe gertatu zaio Rekalderi. Alduntzinek ezkerrez, pelota txaparen gainean, ondo zabaldutakoa, ona izan da, ona. Bai, nabarmen gainera. Hemen gainera arrastoa ez dago, hemen egurra dago eta soinua atera egiten du eta egurra jotzen duenean botea ere gorago egiten du pelotak eta ez da alakorik gertatu, beraz barruan izan da nabarmen bai. Ikusmin ona daukagu, hemen zabaleko pilota horiek zaintzeko eta horra azkar pasada pilota, baina bai zuzenean garbi iruditu zaigu, ona izan dela. 21 eta 16, azkenaren bila, Oian Kanabal. Ezker normalekin nahastuta atera du. Ote handia egin dio Garmendiari. Rekalde, iritsi da. Alduntzin, ara, nola bukatu duen partida. Errebotean jartzeko moduko pilota, alferri galdu, eta 22 eta 16 irabazi dute Oian Kanabalek eta Beñat Garmendiak. Eskarmentuak gehiago balio izan du gaur, Jon. Hoxe bera, Inigo. Garmendia ikusi dugu ze pelota eraman duen azkeneko tanto honetan ere, eta pelota bakar bat galdu gabe bukatu du finala. Gauza handia da hori, esan dugu oparirik ez egitea asko balio zuela, eta Garmendiak ederki erakutsi dugu hori ze pelota eraman duen, eta gero Alduntzinek hutsa handia. Eta eskarmentuan, esperientzian egon da aldea. Berme handiko bikotea zela bagenekien, eta alaxe erakutsi dute Kanabalek eta Garmendiak. Asko gustatu zait, Dimako aurrelaria asko gustatu zait, Rekalde, banaka ikusian nuen, binaka oraindik ere ez, eta sasoia badu, 20 urte besterik ez ditu, pelota nola mugitzen duen batipat ezkerrez, baina ez zaio aski izan gaur 22 heltzeko, eta laukotean honena Garmendia bera izan dela iruditzen zait. Bueno, zorionak Beñat. Bueno, esperientziak balio izan duela gaur partidu erazteko, ez? Bai, uste baiet, ez. Esan partidu nahiko igualauta zide, baina hor tartetxo hartu dira berritik aurrera eta mantenitzen jakin dugu. Horto jarretik aurro zutxarra zago batzeko medate handia, baina kondizioetan jakin dugu batzen eta parteetan ateata oso duzte. Ere bai. Garagarri, espaldi horako beroik gabe, zogauta, baina danontzako, laguntzako. Hola, joat, primorra batzutan eta pozik ezik. Zertu den Oianek, barrura sartzeko? Oso geztu pasatu ez, bera hundi ezuken, buruko minekin zeon, eta, barroa sartzeien barrun nahiko fresko goiten do, eta, bur pixka buru gainetik bota eta gobetzen zen. Pelotak ezberdinak ziren? Bai, pelota ezberdinak, eta, uste, baita ezberdin duen dela, humeda egatik ez, partioa xeran pelota batzuk ematen zuen, eta partioa erretik aurra beste batzu, eta,
Baiek atatzen zuen pelotakin segitu dugu eta uste esmatzen dugu. Zorionak, Zer asko. Beñat Garmendia, 26 urte oraindik, 27 urten uste dut beteko dituela. Eta asmatu duzu, Jon, beroa zen, sorabioa, buruko mina, horrek ere eginda sartu da aldageletan. Bai, eta aipatu dut, zetasunare aipatu dut, eta guk hemendik ez diogu gehiegi antzeman frontoiari, baina baliteke, ezker horma eta frontisa guztita egotea, gero lurra ere bai, pelotak ere guzti egiten dira, alakoetan, eta bero ez ezik ez zetasunare izan dute pelotariek, eta nahiko egin dute, ordu betetik gorako finala jokatzeko. Bueno, eta Xavier Rekalde hementxe dukagu. Bueno, Xavier, egindako tanto errak bai, baina galdutako gehiago igual. Bai, galdutako nahiko txo. Hori esan, fizikoki hasieratik, 6. tantutik edo nahiko gustute ikusi naz. Eta horretik igual, nekearen anak. Batxutan hor justu helduta eta jokaldia botatzea. Ondo prestatutako mutila zara ba, Bai. Bueno, fizikoki lan asko egiten dugu, baina atxo eta arainegun be jokatuta eta agizan 3 partido jarraian eta gaur iten dagoen beroagaz, ez da erreza. Eta Josebak ere arazoak izan ditu eskuin eskuan, ez? Bai, bestuarietara ere joan da, ez, momentu baten da... Baina alduntzinek esaten dut. Alduntzinek. Ez da, bai, takoakin igual, soltea egiten izinako, izeredigaz da hori. Baina, bueno, ez dago eskuserik, besteak gehiago gauda hori eta aurruan izinako da. Bueno, 3 partidu 3 egunetan horrek esan nahi du gelditu gabe zabiltzala. Bai. Egizan gustora nahu egiten hauen mailakin gaur egie da gaurko partidu gazen hauela posik, baina bueno, txapelketa hau oso garrantzitsu da eta finalera heltzeagaz be oin otxean, bi erredo perspektibakin ikusita posik egoteko moduko txapelketa egin dugu. Bai, munduko txapelketa bat jokatzekoa da 20 urte zazpikoa, ez dakit berririk badaukezun horri buruz edo... Hori? Iruñean ez alda jokatzeko txapelketa bat, 20 urte zazpikoa, ez dakit berririk badagoen horren inguruan? Iruñean? Ez. Ez dakit. Bale, eskerrik asko. Xavier Rekalderen hitzak entzun ditugu. Mundiala da jokatzekoa munduko txapelketa, bai 22 urte zazpikoetan, ez dakit. Bueno, berak esan du ezer ez dakiela, berari kasu egingo diogu eta listo. Sari banaketa atontzen ari dira. Aurrez dantzariak lanean ikusiko ditugu, txistularia ere bai. Eta sariak jasotzeko zai, bai paletako finalistak eta baita eskuz binakako partida honetakoak ere. Aitor Landa esatari lanetan aritu da, mikro hartuta, eta beste eginkizun batzutan ere ikusiko dugu, Jon. Bai, honek ere gauza askotarako balio du, oso famatuak dira Aitor Landa, bere anaia Markos eta aita harmonika edo filarmonika jotzen, han eta hemen ibilitakoak urte askotan zehar, eta gaur pare bat pieza joko omen dizkigu bai. Iñaki Elizaso, antolatzailea buru dela, berehala hasiko dira. Lehenik zozketa bat dute martxan eta zozketatzen zutena zen autokarabanan asteburu bateko bidaia egin ahal izatea. Ni zut probatu autokaraban igoain arte, baina boleto batzuk eose ditut eta tokatuko balitz. Uko eniok egingo behintzat. Horati bizirik, boleto bizirik, 6arekin hasi da. Bai. Moneta prestatzen hasi hau da. 6-5 lista eskuetan daukate, Taula sareran da, baina lista eskuetan. 2009 urtean egin zuten pelotareko hau orduan egin zuten bertako txapelketa Antxon Pebet Memoriala izenarekin.
Muguruza eta Aldape izan ziren lehen da biziko garaileak. 5 urte geroago bigarren edizioa Santxok eta Urruzolak irabazi zuten. Arteagak eta Gorrotxategik 2015ean, Ugaldek eta Teletxeak hurrengoa. Santxok eta Arratibelek, Urbieta eta Aranguren izan ziren beste txapeldunak. Salaberria eta Balerdi, Maiz eta Arbizu, Murua eta Aizpuru, Azketa eta Bergera, eta Murua eta Irazustabarrena. Orainurrena irabazi zutenak. 2020ko Maiz enego izango da noski. Bai. Gaur epaile lanak egitea egokitu zaizkio. Berauna txikitu egin zuen, triketean jokatzen ari zela, baina rekuperatze bidean da, pelota goxoarekin hasi da entrenatzen, eta ondo bidean irailerako berriz ere kantxan zuriz jantzita ikusteko itxaropena badaukagu. Eta Garmendiaren aitari tokatu zaio autokarabanago bidaia, beraz txapela ez ezik, bidaia ere, tira, Herrioxa inguruan pare bat partia tokatzen zaizkionean asteburuan, gurasoek autokaraban hartu eta plana badaukate. Garmendiak beste lehengusua izango du lenguan errenten irabazi zuena. Hori da, bai, Ander. Ezkerra, atzelaria. Hau baino gazteagoa, ura, azkaotarra. Bai. Eta plano honetan ederki ikusten da zein txukun daukaten pilota lekua eta goiko koltsoian jartzen dute, pilotakadek batzen gaituzte. Eta egia esan serioski aitzen dira lanean klubean, ume guztiak txikitatik heldutaraino derrigortuta daude klubeko elastiko batekin entrenatzera etortzea, entrenamendu serioak egiten dituzte, monitore onak dauzkate, udalekuak ere egiten dituzte, pelotari profesionalak etorriz, lehen Murua aipatu duzu, Murua aritu da urten monitore bezala, Asier Arteaga bera, Jon Erasun, eta klub importantea bihurtzen ari da behar zana. Udalekutan gainera, iaz okerezpanago hasi ziren eta sekulako jende pila hemen dago izena eman da ez, tortzeko. Bai. Irudietan ditugu Antion Pebeten gurasoak ere, hortxe atzean. Katea ere bai, gerturatu da, Kate Anderea. Antxon Pebet 21 urte zituela hiltzen, bertara etortzen zen Lapurditik. Ezker paretera egokitu zen, Iñaki Lizasorekin jokatzen hasi. Eta elkarrekin txapelketa irabazi berritan handik astebetera hiltzen. Irudietan paletako azpi txapeldunak. Odei Arregi eta Xanti Mendigain. Favorito beraiek ziren, txapelak eramateko, baina oso urruti gelditu dira. Gaizki hasi eta ezin zuzendu. 6 eta huts eta 14 eta bat iaia partzial erabakigarriak izan dira. Ondo kudeatu dute, hortik aurrera Alain Luixak eta Jerai Otaegik. Alde hori eta arazorik gabe ganditu dituzte. Aurrelaria Anoetarra. Eta atzelaria Astea Zutik etorria Alain Luixa eta Jerai Otaegi. Partidu ona jokatu dute aurrean zein atzean. Eta merezita izan dira txapeldun, dudari gabe. 10 bikote lehiatu dira aurtengo edizioan. Eta hoize izan dira emaitza honenak lortu dituzten 4 pilotariak. Jarraian eskuz binakako protagonistak ikusi ditugu. Partida gogorragoa, estuagoa eta luzeagoa jokatu dute paletakoek baino. Baina bukaeran emozio pixka bat falta izan zaio
Azpi txapeldunak 16 garren tantotik pasa ezin da gelditu baitira. 22 garrenetik urruti. Gerturatu askotan egin dira urdinak, berdindu ere egin dute, baina okerrez banaiz behintzat aurretik jartzea ez dute lortu inoiz. Eta azkenean eskarmentua nagusitu da bai. Eta jakin nahi nuke, Kanabalek eta Garmendiak zenbagarren txapela eramango duten etxera. Hauek batzuk izango dituzte, Ez da gita autokarabana batean kabituko lirateken bi hauen txapelak. Alduntzinek Landarekin jokatu zuen lehendabiziko partida txapelketa honetan. Bigarrenera ezin izan zuen etorri. Eta Aitor Etxebarria aritu zenaren ordez. Hirugarrenean berriz, Xabier Rekalde. Eta berak jokatu du finala. Errematerik harrigarrienak agian berak egin ditu gaur. Baina hutsik handienak ere bai. Eta ez da bere hitzetan oso konforme gelditu gaurkoarekin. Baina atzo eta herenegun ere jokatuta etorri da. Eta gerora begiratuta aipatu du, baloratuko duela lehiaketa honetan bertan egindakoa. Txaloak bientzat, Dimako aurrelariarentzat eta Iruñako atzelariarentzat. 20 urte besterik ez ditu Rekaldek eta oso ondo etorreko zaizkio gaur bezalako partidak. Esperientzia gehiago duten pelotarien kontra eta gaur ere zerbait ikasita joango da etxera seguru. Laukoteko gazteena bera 20 urte, 28 ditu Aitor Alduntzinek eta Kanabalek eta Garmendiak 26, aurten beteko ditu 27 Gipuzkoarrak. Antxon Pebeten sendia ere hementxe da eta parte hartu nahi izan dute sari banaketan. Hori ere eraman dezakete autokarabanan sartuta. Bai. Hoixe saririk onena. Karnila, Urdei Azpikoa. Gartzaronen, beti, txapeldunei Urdei Azpikoa ematen zaio eta Gartzarongo antolatzaileare hemen ikusi dut gaur Armailetan, martxan da Gartzarongo txapelketa, han ere zenbat pelotari pasatze ote den, eta han famoso horixe izaten da. Ara joaten dira halako mailako pelotariak, Urdei Azpikoa dagoelako sari moduan. Eta txapelketa bikaina delago ere bai. Eta Elgetakoan, garai batean. Bai, Elgetakoak, Antiguokoak eta... Baina eskopeta Elgetan. Eskopeta, bai, egia da, bai, eskopeta. Maiabian horren bizikletak, ez? Maiabian horren bizikletak ere ematen dituzte. Baita ere, Antiguon telebistak. Bai. Afizionatu mailako torneoak han eta hemen. Indarra hartu du Amasa Bilabonakoak. Egutegian tokia aldatu egin diote, garai batean Eguberri buelta horretan jokatzen zuten. Baina txapelketa gehiegi data haietan eta hemengo antolatzaileek beraiek erabaki zuten txapelketa udapartera ekartzera eta hortxe ari da sustraia botatzen. Pilotariak euren sariak hartuta. Azken argazki ofizialaren zai, ziurrenik. Eta ondoren dantzariak aterako dira. Jaialdia behar bezala antolatzeko asmoz. Sariren bat. Pilotaririk onenaren saria, Garmendiaren zat. Eta ondo emandago saria, ez? Berak ere, ezendatu du. Elkarrizketa egin aurretik, laukoteko honena bere izan dela eta antolatzaileen aburuz ere bere izan da pelotari honena. Aipatu du hemen atzealde honetan partida gaurrera egina ala ezetasuna azaldu dela. Baina partida ona ikusi dugu oro har eta jendea gustora joango da. Dudari gabe. Berriz ere, hurrengo urtean antolatzeko motiboak badituzte antolatzaileak.
Aurten 50 izan dira parte hartu duten bikoteak, baina gehiago etorriko balira. Kanporaketak lehenago hasi. Eta danentzat tokia egingo lukete. Astean zehar, aste arte, aste azken ostegun, ostiral, egunero izaten dira partidak, azken 2 hilabete hauetan, eta pelota oso errotuta Amasabila honan. Eta bukatzeko dantzariak ere bai. Oinkari dantza taldekoak, bertakoak, Nora Davila eta Jurgi Errandonea. Txistularia berriz, bizketan ari dena, Aitor Landa. Bejonda izuela Nora eta Jurgi, azkeneko aurrezkoarekin, amaitutzat emango dugu gaurko emanaldia, amaitu dira Amasa Bilabonan bertako Santio txapelketako finalak, plazera izan da, Jon Eskudero, Berdin arte. nahi duzuen arte. Azkena entzun eta ikusiko dugu, berriz ere lanetako prest baitira dantzariak. Orain bai, Amasa Bilabonatik, besterik ez, agur eta ondo izan.
Bueno, jarraian, nola ez, urteroko finaleko argazkia, protagonista guztiekin, zuei eskerrik asko etortzeagatik, eta ondo bagera, hurrengo urtean, Antxon PBT-ko 13. edizioa izango deu, eta ondo jarraitu Santio jaiak ospatzen. Eskerrik asko!